Irene. Alaben ate azpitik argirik ez, lotan behar zuten. Trapu hartu eta zirri zarra zizen marmolesko arraska zuriskan. Naiz eta plazatik ahotsen marmarra igo, kanposantua ematen zuen etxeak. Osten ari zen bakaioa patatekin Joseren afari kutsuna. Amalabek baratxuri zoparekin konformatu behar. Paretaren kontra bota zuen trapua. Non de montre zegoen. Gaueko 10 ederki pasata. Horrelakoetan aitarekin goratzen zen Irene. Arrazoi izango ote zuen azkenean. Urte asko lehenago, Zarausko senargaia egin zuela aitortzean, epelak aditu behar zizkion. Ez dut alaba arrantzale baten, alfer baten hartzaparretan utziko. Baina aita, ez du lertzen. Jose, ez da arrantzalea. Ziote dakizu bizitzaren berri. Langosten moduan harrapatu zaitu zurezko tarre horietako batean. Hori nahi alduzu. Bapatean lotxatuta, trapa lurretik hartu eta plater batekin izali zuen bakaioa. Udal batzari importante bat, baita zea ere. Jose mekanografo xumea zen arren, idazkari plantak egitea maite zuen. Ate guztien krisketa izan da nola galduko zuen Urriz alkate berriaren kontrako zea ura. Hainbeste iskan bila nafarra zelako eta ez herriko semia. Favorez. Karliste jakingo zuten zein jarri. Ez atzituzten 11 kontzejaletatik 7. Baina ezin Joseri argudio hori eman, purusta ederra voltatuko zion eta. Ez tezu lertzen, eta zauztarra. Berrik ere ez. Ados. 33ko hauteskundetan, Karlistek baino boto gehiago atera zuten jeltzaleek herrian. Eta parlamentua aukeratzeko egin ziren, ez kontzejalak. Madrilek udala hauteskundeak antolatu arte, 31ko emaitzek agintzen zuten. Alegia, Karlistek. Baimen berezi altzeukaten zauztarrek hori zulartzeko. Bombilla itzali eta balkoiko barruko ateak ireki zituen, kristalezkoak. Leiho ateak berriz, egurrezkoak ziren, marko barruan xafla horizontalak zituztela. Burdinazko maratila batek lotzen zituen kanpoko paretarekin albo banatan. Gauro bezala, plazak uskutsatzeko aprobetatu zuen askatu eta itxi bitartean. Kioskoa zeukaten etxeparean, udaletxea eskuinean. Momentuz lasai zegoen, argi guztiak piztuta eta gazte multzo bat atariko arkupean erretzen. Aurreko asteko istuilu ulatzak zirela eta sarrera debekatu zieten 18 urtez azpikoei. Irene ezkerrera ez begiratzen saiatu zen, alferrik. Hotel Otamendi. Zenbat serenata entzun zituen Leiotik aurreneko udaran. Eta abeko Gran Cafe Reina Victorian zenbat merienda. Joseren irudia etorri zitzaion gogora, eguerdiro Gran Cafeko terrazan ezerita, oial merkeko trajez eta liburu bat irakurtzen poeta erromantikoaren airez. Inusientea Jose, eta bera, biak. Espainiak ez dute zituen. Hotza, apalegi iristen zen balkoiraino ekonomikako epela eta tokila ez dutu zuen. Amenen oparia, esak du kasemia, bat, leuna, gozoa, beroa. Kristalesko ateak itzi zituen, eldia egunkari hartu eta Euskal Horria bilatu zuen euskarazko bakarra. Irrika zerrepasatu zituen herrietatik bidalitako kronikatxoak, Zarausko zerbaiten bila. Domaiarreko denbora pasaxaloak ziren, pianista haziberrientzat. Munduak berriz do minorrean jotzen zuen, dramatiko, heroiko, sentibera. Pauso isilak pasilloko lur hotzean. Alaba nagusia azaldu zen hankautxik eta kamizoia besterik ez zoinean. Bularrekorik gabe nabarmenagoa sumatzen zitzezkion emakume forma berriak. Eta hilea. Goigoian ibiltzen zuen mototxa, bitxia zenaren adatxarri eta luzea solte ikustea. Zer den bego? Ama, Margaritekin egin behar de dantza. Lotxaz, baina tinko. Margaritekin? Etxean jeltzaleak ziren, ez tradizionalistak. Haudo ahaztu zituen maiatzeko loreak eguneko negarrak. Prozesioko atzealdean atera behar izan zuen nazionalisten beste alabekin batera, neskatza Karlistek leku honenak kenduta. 6 urte lehenago eman zuen izena Marian alabetan, komunio handiaren ondoan. Hango lagune jana ote zioten burua. Ea aitak ze esaten nun. Nerone galdetuko zionat, oain segibera. Beste bataia bat Joserekin, gozoa jarri zen. Karlista zerri horiek dantza eta politika nazten dituzte, botako zion gutxienez. Ze uste zuen, batzoiko posfurinoak Gabonetako kabalgataren parte ziela?
Bia eta etzien, alaba gazteak haiekin ateratzea eskatu zuela, eta denak txoratzen. Irenez, ondoegi ezagutzen baitzuen Josepi. Boamen zuen dantzarako zena eta gogotsu ari zan. Noiz arte ordia. Ezin jakinarekin, pulamento eskazagoik, baietz laster gurasoak leku txarrean utzi. Dantza soinekoen kontua ere bazegoan. Patroia kopiatu, moztu, moldatu, dena Irenen eskameak egin behar. Ez zituen gau gutxi dantza soinekoa josten emango. Gainea, oiala garesti baino garestiagoa zian. Joseren trajeak bukatua zuen urteko lusuen dirua. Hurrengo neguan Irenenen txanda izango zen. Aja eginda zeukan berokia. Aurrezteko, txakurtzikia ere ari zan mesanotzean pilatzen. Dirun madarikatua. Gaur bezala gogoratzen zuen Jose tinko hitza ematen eskontza egunaren biharramunean. 100.000 euro eskatu dizkiate etxea erosteko. Momentu alokairuan jarraituko dugu, baina oposizioa ateratzen dudanean. Oposizioa, eharra ziria. Tratatzen hasi orduko iragarri zion Josek, udaliz idazkariko adazterketak gainditzear zegoela. Urtera jun, urteak etorri eta mahai gainean segiten zuten paperek, hautsa bilatzen. 6.000 euro. Begoren kapritzori esker beste erremediorik ez zuen izango. Beste bi neguz jarraitu beharko zuen. Nola edo ala eskale beroki grisa adabakiz konponduz. Karrazia kalean. Tximista baino azkarra baitzuli zen balkoitxora. Leioateko bixafla mugituz ikusi ahal izan zuen agertoki osua. Gazte abertzaleak gizalegea zeharo aztuta kontu ezkeari zitzaizkien irten berriei buiaka. Atean geratu zen urriza korte tradizionalistaren babesean, kopeta luzea atzerak aurrazuta eta kezka disimulatuz. Giza horma batek inguratu zituen karlistak. Zulo bat induzkatzen saiatu ziren, besteek eutsi. Karlista batek manterola zinegotzi oiak, nonbait nazkatu eta lurrera bota zuen bultza batez parean zeukana. 11 bezok heldu zioten manterolari. Zurrunbiloan gizon bate jendearen gainean salto eginez sekulako muturrek eman zinon. Amatxo maitea, Angel Mari izeta. Joseren laguna, gizon jatorra, aukeran aho berogia. Erotuta zegoen. Urriza alkateak keinu bat egin zion handilari eta han hasi zen kankailua belarra ondokuak partitzen. Idiaren indarraz gain, haren buruare bazeukan. Emazteak berriz, burua sobran. Bigida plantxadora zeritzen orain. Irene Gordia ederki goratzen zuen beren eskami izan zela herrira iritsi zenean. Eta kaleko putzuen gainean ere jartzen zela senyoritak zapatak guztizitzan, eta begira orain, handikeriatan. Lotxagabe alakua. Bezperan, enkargoak egin ondoren Irene etxeratu zenean, haranon atzetik igozitzen bestia, irribarretxo eta lousintxari, marmelada potoa toparitzea, desertuko idoluak baino faltsuagoa. Itzein galdun nire alde hotel Otamendiko gobernantakin, maindiriak lizatzen dituna, agerreko bandere gaztia, behizkoak jota omen zegoen oian, larri eta ezinik. Irene ahozabalik. Nola uzartzen zan itanua erabiltzea? Igualdelitik igualera. Aldaketa eharra, Irene herrira iretzi zenetik. 16 urte, o egun, igaro bat ziren. Guardia Zibil bikotea bapatean. Lizkarra epeldu eta bibando azararatu ziren aurrez aurre. Tarteko lobakian gora eta bera animoak osten zein eta azpiro zalkate goia eta Jose. Ministro airez, garrantzitsu. Hobe zuen txorageriak alde batea laga eta etxera lehen igotzea nahiko arazo bat euskaten eta. Karlistek zirkulo tradizionalistarantz desfilatu zuten. Jose olatu abertzalean murgildu zen batzok irantz, eta Angel Marizeta bezarkatu zuen, Paulino Uzkudun garaitu izan balu bezala. Oztuta sartu zen ohera Irene. Manta pisutsuaren azpian Errusiako tundra. Beranduegi alabei jarritako adreilua berreskuratzeko. Kla. Logelako lehioateek dardarra egin zuten haizearen astinduz. Betireko otsaien bizi zen. Udaberrien esperantzaz jakinda neguko txarrena etortzea zegoela. 6.000 euro. Nondik jauna nondik? Kla. Langostek pintzekin bezala. Gauaren dirdiran,
Otarreko sumen tankera hartu zien lehioa aten xaflei. Hasia zen kaiolen garaia. Astea bete aurretik, 12 gazte jeltzale atzilo zituen Guardia Zibilak. Maite zuen Saleseneko usaina. Lehen kolpean, bakailau gaxituak hartzen zuen sudurra, zerra beltzak mostradorearen gainean zintzilik zeudelako. Ondoren, miraiz bezala, arpegio sutil bat, kafea, kuminoa, kanela, lagarto zaboia, karameluak. Zabai alturaino zeuden beteta paretetako apalategiak. Kristalesko potoak, latak, sakutzoak, botilak, denek letra ederrez idatzitako presioa azpian zutela. Ultramarinos baten produktu ez gain, oihalak ere saltzen zituzten. Denda ondoan zeuden, telefonoaren ondoan, egurrezko mai trinko baten gainean zilindroetan bilduta. Irene barruratu zenean, Paki koñatak irribarren egin zion, dendako bata urdina itxi ezinik tripatxarra zela eta. 7. hilabetean txarrena pasatua zeukan. 4 aldiz umea galdutakoa, ordea, inoiz baino beldurtiago zebilen, inoiz baino santujaleago. Kolore txarra zuen. Halere, aukerarik ez ezer galdetzeko, miren Xalesek sartu baitzuen beste bezero batzuekin izaten ari zen elkarrizketan. Eta hiri zer iruditzen Irene? Astebetea zen 12 gazteak atxilotu zituztenetik aurreko udalbatzan alkate jauna iraindu zutelakoan. Lapurren pare iluntzean etxetik eraman, lapurren pare kamioi batera igoarazi eta lapurren pare giltzapetu zituzten Ondarretako kartzelan. Batzokia antolatzen ari den jaialdearekin askatuko al ditinagu? Dudarik ez. Behin eta berriro galdetzen zion iritzia Xalesek. Behin eta berriro txapelkeriaren bat erantzun Irenek. Etxean, lasaiago, 11 argudio bururatzen zitzaizkion. 11 iruzkin puntadun. Ez zeukan Mirenen habilidadea. Ark, Eldiako Euskal Horrian idatzi ohi zuen, antzeslan batekin sari bat eman zioten, hitzaldiak ematen zituen. Zer egiten zuen ondo Irenek? Elkarrizketa sutsuan konzentratu zen. Goxoa zegoen herria. Naiz eta jeltzaleen buru gorenek egunkariak dantzan jarri eta alderdiko diputatuei ere laguntza eskatu. Neska mutil gaixoak kieto itzalean. 4 egunez, 6 astebetez, injustizia handiagorik. Bezperan komentatu zuen Josek anaia bizkiarekin. Joseren kopia zen Xebas aurpegian, maneretan berriz Paki emaztearen bizkia ematen zuen. Batera bazkaltzen zuten 2 familiek iranerean eta beste gairik ez zuten gizonek. Politika demoniozko azaina lodikote ura egunero mai bueltan izango balute bezala. Batzokiak demostratu nahi zuen herria gazteekin zegoela. Otsailaren 25ean, igandean, meza nagusiaren ondoren, pospolinek dantza egingo zuten herriko plazan txistularien doinuan. Gero bertsolariak eta arratsaldean hizlariak batzokian eta euskarazko antzerki bat. Xalesek kobratu ohi zuen dendan, biltzeko paperean kontuak idatziz. Dirua jaso ondoren, aizpei keinu bat egin eta besotik hartu zuen Irene kaleraino laguntzeko. Gauza bat eskatu behar dinat. Eta ikastolarena botazion aspaldiari zirela beste maistra baten bila Miren Garaterekin batera jarduteko eta ura Ondarretako gazteetako bat izatea seinalea zela. Irenek Besaiango mojetan ikasia zuela, ederki egingo zuela, emakume abertzale batzan beste izenik ez zela aipatu eta mesedez onartzeko. Pentsatuko dinat, harrotuta. Senarrak adina irabaziko dun ia.
Plaserrezko zirrara batek zeharkatu zuen, 6.000 euro. Nola hartuko zuen Jose buru gogor horrek? Handia izango zen Josepiren estrenaldia, herri osoaren aurrean. Joseri adituta, bazirudien batzokikoek horretarako propio prestatuta zutela jaialdia. Egia esan, edozein aitzakia ona zen karlisten inguruan bereak eta bi botatzeko. Hango birauak tabernuztuluan bezala alaben aurrean. Jose. Irenek 2 egun zeramatzan hausnartzen. Irrikan zegoen ikastolan hasteko, baina nola senarra umilatu gabe. Ondo ezagutzen zuen, edo ez. Azkenaldian gero eta sarriagotan iruditzen zitzaion ez zuela batere ezagutzen gizon hura. Josepi sukaldean jirabiraka ari zen afaria bukatu ordez. Gutxi behar zuen. Ederra parea. Segituan desagertu ziren biak. Aita lagunengana eta laba egongelara auskalo zer dantza ensaiatzera. Sukaldean bego bakarrik geratu zen amari laguntzen. Aurreko astean, halako batean, Irene bigundu eta baimena eman zion begori Margaritekin dantzan hasteko. Neska kontuak besterik ez ziren. Josek ulertuko zuen, momentu egokian harrapatuz gero. Neronek ere dantza egin behar dut igandean, meza ondoren. Abai, platerak arraskan pilatzen, meza ondoren bazen arazo bat gutxiago. Josek ohitura zuenez, batzokira joateko beharrik ez aldez aurretik dena kontatzeko. Soinekoak ordurako bukatzeko hastia izango duzu? Arnasari eutsi zion Irenek, lo gutxiko astea zeukan aurretik beste bat. Itxaron, ez al ziren Josepiren egun, ordu eta leku berberak? Kaleko atean jo zuten, etxe osoa txikitu beharrean zebat zen, begiak erotuta. Paki umea galtzen ari da. Zinkunegi mediku jaunarekin batera iritsi ziren. Maindireak odoletan Blai buru belarri ari zen Maria etxe txiki emagina. Neskatxo bat atera zuen, 7 hilda, 5. Mesanotxean kartoizko maletatxo bat zegoen zabalik, umea jantzeko prest. Arrapatxoa, mantak, irtelizko oinatekoak, pakik gauez gau josiak, aurreko umeentzat gehienak. Batzuk zeharo bukatuta, beste batzuk erdizka, segun noiz galdu zuen. Hilkutxa isil eta hotz bat zen etxe bizitza, noiz eta 5 aurrekin biziaz gainezka egon behar zuenean. Epaiketaren zain dagoenaren moduan bukatu zitzaion Ireneri dantzaldien astea. Itxaropena jarrita zeukan larunbat arratsaldean. Alabak lagunarekin kalean, Josek ikaragarri maite zuen emazteak pare bat orduko siestatik esnatzea, batik bat gozo esnatzea. Izerditu ondoren biluzik geratzen zen gizona, arropuzkeria eta bestelako keriak erantzita, entzuteko prez, arrazoitzeko, eraikitzeko. Aspaldiko Joseren moduan. Misteriotsuak dira, ordea, jainkoaren bideak. Larun batean bertan, goizean goiz, mandatua pasatu zieten Beasaindik, ama bizitan, etorria zela Frantziatik eta Bazkalondoan joateko. Otsailean, normalean, udara arte etzen agertzen. Josepi jaio horretik ere, abisatu gabe etorri zitzaien gurasoen etxera bizitan joateko agindua. Ezer gertatu izanez balitz bezala. Bukaeran aitak bilete sorta potolo bat eman zion enpresako gutunazal batean eta horrela finkatu zen tradizioa. Nahi eran gortera deituta, poltsikoa bero bidaltzen zituzten bueltan, batzuetan 4 hilabeteko alokairua ere kitatzeko adina. Hala ere, iraingarriak ziren propinak, limosnak. Naiz eta ederki etorri, naiz eta jaiotzetik zegokinonaren zati bat besterik ez izan, ispilua jartzen zioten parean. Ohiturari jarraituz, aitaren txoferrak jaso zituen. Bozina aditzean jaitsi eta meza nagusiko arropaz desfilatu zuten, txukun eta ondo orraztuta. Tira, txukun, Irenek amona zaharra ematen zuen, beroki igatua soinean, baietz amak zerbait esan. Jose, tente eseritzen txoferraren bizkarrean zegoen lekuan, solemne, jakinda herri osoa ari zela automobil eleganteari begira.
Egin aitonarena aita, Josepik txikitan bezala. Eulogio Mendia Garzia nauk, zue zeukadet zainetan. Txoferrak ere gustura egin zuen barre, Jose arraio hori. Eta bestea aitarengana joaten bazen kontuarekin, eskolara bueltan sentitzen zen Irene, azterketa batera lezioa gaizki ikasita. Ordu bete geroago, haurtzaroko etxaldea agertu zenean, mirarik ez. Trantzea lehen bukatzea nahi zuen. Barrutik baztertu zuten jardineko atetzarra. Kotxetik ateratzean Josek besoa eskaini zion. Zarauzko malekoitik paseatzean bezala, periodikoetako argazkitakoak bezain serio. Koitadua, ze hutsal sentitzen zuen bere burua diru hotz haren magalean. Neskame gazte batek berokiak hartu zizkien, beste batek egongelaraino gidatu, gazteak biak. Ama zain zegoen, hain maite zuen diba mozorroan. Arribitxiak lepoan, eskumuturretan eta behatzetan, zetazko soineko urdinska zoragarria, zapata altuak eta begi berdeak pintatu egin. Ile luzea solte zeraman, zen bidia. Bego ekarri zuenetik mototxari lotuta bizi zen Irene, herriko beste emakumeen modura. Astirik ez bere burua zaintzeko, sosik ere ez. Amak musu emateko sorbaletatik heldu, aurpegia hurbildu eta ezpainekin atera zuen hotsa. Mua, mua, mua. Kikilduta zeuden Bego eta Josepi, lotxa eginda. Opera kantaria Parisen, politikarien laguna, artisten intimoa. Larrua behar zen. Kolpe zorrik jo gabe ematen zuen eguna, senarraren kontura. Eta otsoa aipatuta, non ote? Ez zituen familiako zeraiek batere maite edo, nagian, auskalo. Emaztea bisitan izan da ere, berdin jarraitzen zuen lantegian goizetik iluntzera, astelehenetik igandera. 31an promulgatu zuten dibortzioaren legea. Zergatik ez zuten... Hitz eta pitz ari zen amonanet, neskatiak liluratzeko borrokan. Soinekoa Italiako ze jostunek egin zion, harribitxiak zedontan erosi, zapatak... Laguntxoak balira bezala tratatzen zituen, eta tuntunaiek, hasierako ezinegona joan da, aho zabalik aditu, sorginduta. Irene, amak, erre eta oskera frantsesa nabarmenduz. Pianoa seinalatu zion dotoreziaz. Obeditu beste erremediorik ez. Gorroto zuen haren antzerkian aktore izatea, baina are gehiago gorroto zuen amak frantsesez egitea. Kontraesan guztiak nabarmentzen zizkion palazio hark, orbandutako arantzak berriro mugitu. Itxaspiano beltzera hurbildu zen, okasiorako aretoaren erdian kokatuta. Eskala batzuk jo zituen behatzak berotzeko, eta plazerrak disolbatu zizkion beste sentimendu guztiak. Maite zuen fondoa koltxaturaino sakatzea, soken vibrazioak petxu barrean igartzea. Pianoan beste pertsona bat zen. Madame et Monsieur, Boisianet de Peyre kantari famatua. Muturran kokatu zen, infinitura begira, inspirazioa jasotzen. Bapatean, lurrera itzulita, irribarre egin zion Iloba eta Palais Garnierreko ikuslei. Carmenen Habanera, L'amour eta Angoissot Rebel, barka, otoi, sinpletasuna, orkestra arras handi batekin kantatzekoa da. Eta Ireneri, frantsesez, erosoago jarraituz. Ea aurreko baina hobeto ateratzen zaizun, Monange. Beharrezko alzen, nola nahi zuen ondo jotzea etxean pianorik ez bazuten. Bukatzean, txalo zaparrada eta publikoa zutik. Amonanet zeharo unkitu zen. Josepi sorgin hori miresmeneko txistuak jotzera ausartu eta aitaren begiratasuna jaso zuen. Orduan agertu zen aitona Eulogio. Arrantzalea argi eta garbi baztertuz, Bilobengana jo zuen eskola inspektore baten antzera galdekatzera. 15 minutu bakoitzarekin. Gero, Luis Amabosgarrena estiloko komoda ireki zuen. Marfilezko kutxatik 2 puru aukeratu zituen. Bat, suiari luzatu. Ume txikien irrikaz onartu zuen kaikuak. Humilazio zela onartu gabe. Beste 2 aria. Pucciniren Omio Bambino Caro eta Rossiniren Una Voce Poco Fa. Lehenengoan begirada sumindu eta guzti. Irenek konpas bat nahasteagatik.
begoren begi irekiak harrapatuta, konplize aldameneratu zitzaion amona. Musikalak ez zaizu, xegi? Bilobak txintxo baietz buruaz. Piano bat oparikutuko dizut ba, aitonak. Familia honeko ingeniari bat aurkitzeko. Abokaturik ez entzun, horiek ez dute batere lanik egiten. Neska motzak zer esan ezekiela amari begiratu zion lotxatuta. Horri kasu eginez gero, beste sardinazale batekin bukatuko duzu. Audientzia istean, berokiak itzuli zizkieten. Ohiko ekitaldia falta ordea. Aitak bulegora gideratu zuen Irene. Antxe ematen zien paga mekanizados garmendiako langilei, banan-banan. Eta haien modura itxoran behar izan zuen poltsa zabalik. Bilete sorta txukun zeukan lotuta espartzu sokatxo batez. Azken hau, zerorrentzat. 100 pezetako biletea erakutsi zion sartu aurretik. Beroki berri bat egiteko. Justurum animae in manu Dei sunt, et not tanget illos tormentum mortis. Hasi zuen sermoia pulpitutik Don Melitonek. Jaingoinkoaren esku daude justuen arimak eta heriotzaren tormentuak ez ditu ukituko. Nire entzule maiteak, egia falta da munduan, egia, zer gauza beharrezkoa den jakiteko. Ireneri ez zitzaion Zarauzko parrokia gustatzen. Ezkontza eguna, gogoratzean, harri koskor batean biltzen zitzaizkion erraiak. Hasieratik jakin zuen gurasoak ez zirela agertuko, eta hala ere, lehen bankuan itxaron zuen tripak jaten. Santiago aurkitu zuen erretaulan, erremoesein pardoi eta kapelari esker, hankautsik. Otoitz egin zion debozioz, hasten ari zen bide hartan laguntzeko. Ondoko bankuan, Joseren aita eta haren anaiak aurpegi serioz eta harrituta, deseroso traje zakarretan, esku gogortuak izter gainean, eta Jose atzera eta aurrera elizako pasilloan, lehoia kaiolan bezala. Bikario jauna lasaitu beharrean, sartzen ziren fidelak sorpresaz ikusmiran, ezkontza bat desorduetan, Andregaia negarrez, senargaia haserre, iraun pertsonaltzat hartu zuen ez joatea. Zertarako gehiago itxaron, ez ditugu behar, brigidaren irribarre bikaroa. Monagiloak laurdenetan jo zituen eta bikario jauna sakristiatik irtien zen kasuia zuria soinean. Zirte dozart egin behar dugu, bestela mesa nagusiarekin nastuko zaigu. Zirte dozart, hau urratu edori. Joseren amorrua ikusita, lehen aldiz, ez dutu zion barrutik zalantzaren hotzak. Norkartuko ote zuen senartzat, hanka sartzen ari ote zen? Leporaino beteta zegoen Eliza. Atzealdean, norbere familiako sepultura gainean emakumeak aulki basuetan. Majo beteko zuen poltsak zilerak, falta ziren aulkiak alokatzeko. Egun handietan bezala. Aurrealdeko bankuetan, gizonak. Ezkerrealdean, jeltzaleak, eta eskuinean, karlistak. Enbidoa jasota ez ziren kikildu batzokikoak. Hor dagoan dira eta eutsi dantzaldiaren datari. Zeharro abiatu zen Jose Goizean etxetik, dotore, ondorraztuta eta bizkarra tente. Konturatu gabe, Josepi baino are urduriagoa zegoela bego. Zer esango zuen Margaritarekin dantzan ikustean, gaizen gaixoari plazan osoaren aurrean belarrandoko bat emateko. Irenek ederki kostata jantzi zizkien trajeak alabei, demoniozko pañuelua. Hile gantxoz, bete behar izan zien ondo eusteko. Paki zen horretan artista, baina etxean zegoen, leiho ate guztiak itxita ilunpean. Inor ikusi nahi ez zuela. Berandu bukatu zuten, beti presaka leku guztietara, eskaratz parean, Elizatik alde ginez bezala. Miren eta Sales eta Arantzatzu Barrena topatu zituzten. Zein baino zein apainduago. Batek beroki urdun iluna soinean eta bestea krema. Aurreko azaroan beraiekin joan ziren Irene botatzera. Lehen aldiz bizitzan eta estatutuaren alde. Senarra
Inurritzako eskolan zegoen interbentore. Bezperan brodatu behar izan zizkion presaka EAJ-PNV letrak igandeko jakan, eta ikurrina txiki bat josi. Nora zoazte hain elegante, Irenek patxadaz antzestuz. Badakin, udaberri bukaeran ospatzen dugula laugarren olerti eguna herrian, Xalesek. Gure Lizardi zenaren omenez. Bilera zaukanagu Donostian, dena prestatzeko. Euskaltzaleak elkarteak antolatzen zituen olerti egunak. Urtero leku batean, 1930ean, Errenterian, Jautorkolen omenez, 1930ean, Tolosaren arrezeren omenez. Jende argiarekin ibiltzen ziren Sales eta Arantzazu, haizea bezain libre. Behintzat ez zioten ikastolaz eta erabakiaz galdetu. Baietzaren seguru, hain erraza balitz. Otelo Otamendiko gobernanta leiho batean ari zen plaza kuskutzeatzen. Irene kasu egin zion eskuaz, alde egin aurretik, brigida. Jaingoinkoak, bere errukitasun neurri gabean, bi gauza utzi zituen munduan zabaltzeko. Liburu bat eta gizon bat. Jesus Salbatzailearen kondaira dugu liburua, Evangelio Santua. Joseren bururrobea Angel Mari izategarengana aurreratu eta txuku mutxuan hasi ziren. Guztiok ezagutzen duzue gizona, leku guztietan dagoelako, apaiza da. Behar beharra da jaiotzan, behar beharra da eriotzan. Sebas, berriz, txintxoadi burupenan murgilduta, 5 seme alaba lurperatuak zituen apaizik gabe. Eta gezurra non, gure etxaia han. Horregatik diotsuet, odolezko uholde batean itotzeko zorian dagoela lurbira guztia. Egungo erresumek daukaten izaera zaharra hankaz gora jarri dute batzuek, sozialistak, anarkistak, nazionalistak. Brauzta esnatu zien eliztarrak. Kristoren gandik alertu dira. Herri guztiak beldurrez eta ikaraz dauzkate. Idatzita dago, jaunegileak, zer esan zion Israelgo herriari. Lurbira horrelako mataza handia korapituta zegoela. Non parkat, oculus bester, neke misereani. Ez ezazue inoren errukirik izan, hil itzazue denak. Denak, zarrak eta gazteak, emakumeak, neskatxak eta umeak, baina ez ezazue hil bere kopetan hau daramana, gurutzaren seinalea. Iribarre txiki batek ihes egin zion Don Melitoni. Jeltzaleak seinalatzen zituena. Ai nazionalistak, zuen profeta faltsu gehiago maite duzue Elizamaren esanak baino. Bekatu zitalagorik, egia astuz, bizkarra eman diozue evangelioari. Argi ibili! Lehenengo bekatua izan ohi da egiten zaiena. Behin bat eginez gero, errenkada datoz besteak. Zein izango da zuen urrengo bekatua? Zein izango da zuen urrengo gezurra? Enbarazu egiten diozue jangoikoaren nahiari. Baina tempora, bona, beniant, pulpitutik jaistean, estulak ere ez ziren aditzen. Irtera solemnea. Don Meliton irribarre beatifikoaz. Monagiloak gurutzearekin, eta karlistak prozesioan. Ezen giro. Senarraren gana josuen Irenek. Lagunekin muturtuta berriketan ari zela. Begiekin erregutu arren kasurik ez. Azkenean besotik tiratu behar izan zion. Denek batera egin beraldute dantza? Gureek bai, behinik behin, gogaituta. Bego Margaritekin dantzatzekoa da. Alalda? Ustekaberik ez. Nork esan zion? Zer horrek eman diozu baimena eta zer horrek konpondu. Angel Marirekin aldendu zen. Ahoa itxi zuen Irenek garrasi egiteko gogoa iresteko. Txepel, makal, arroputzalakoa. Kostateritze zen plazara. Alarguna ematen zuen inurritegi hartan. Udaletxe aurreko erdila erabilio izen dantzarako, kioskoraino. Eta antze zegoen parrokoa pozik, eskuak otoitzerako bilduta. Eta Margaritak posizioan tenk musikaren zai.
Tartean bego apain-apaina, dantzari gona, mantala eta txalekoa dizdiratzu. Pospolinak Otamendi hotelaren aurreko erdian errefusiatu ziren. Kezka bizian. Josepik, berriz, lasai zirudien. Hasi ziren tradizionalisten txistulariak kioskotik, baita Prausta isildu ere. Liskarra eskaileretan. Haundila erdi-erdian jarri zen. Besotzarrak, zabalik, txistulari jeltzalei sarrera blokeatzen. Batzokiko batzuek oihuka erantzun eta karlista gehiago alzaldu ziren. Denak arrazoiz gainezka, denak zutan. Hurakanaren bihotzean Florentina Azkue, Ireneren lagun bat. Brigida plantxadora zakar baztertu eta karlista baten txistutik tiratu zuen. Brigidak berari hiletik heldu aurretik. Ahotsa altzatu zuen Normelitonek, aita gurea, zeruetan zaudena. Zirkuko lehoiek beste remediorik ez eta txaparrak otoitzerako erabili behar izan zituzten. Karlisten txistulariak keinuka jarri ziren ados. Bukatzean, segi jotzen. Jeltzalen lerroetan ere mugimendua. Florentina Azkue desagertu eta kioskoren atzean berpiztu zen. Sanson seme nagusiaren ondoan. Ez izena etzen kasualitatea. 15 urterekin morrosko handi bikaina zen. Planta ederrekoa. Amaren aginduz, txistulari abertzaletako bat jaso zuen leporaino. Bi gizonen artean aireratu zuten bestea. Otamendi hotelera begira. Giza ezi batek erdibanatu zuen plaza. Lau txistuak txioka dantzan hasi ziren bi taldeak, ahal bezala. Berdin zion, zenbat eta nabarmenago akatsa, orduan eta sutsuago txalo txaparra da. Hori zeleia. Irenek, bihotza plazaren modura, txandaka ikusi nahi, baina bando aldatzean gaizki hartzen zuten denek. Josepiri begira zegoela sumatu zituen bulkadak. Bi gizon mutur joka, bati sudurretik odola zeriola. Baketzera sartutakoak gerran bukatu eta zurrunbilo ikaragarri bat sortu zen. Oihuak, sartadak, iletiratze bortitzak. Txistuak mutu, tiro hotzak makurrarazi zituen bizkar guztiak, Guardia Zibila. Irenek alaba bat eskutik hartu, bestea bilatu, eta eskaratzean babestu zituen arrastaka. Oihartzuna izilu ezinik. Gerra etxe parean. Bazekien gainera, Hotel Otamendiko gobernantari zer esango zion Brigida plantxadora karlistaz. Eguerdian, plazara sartu orduko, zalapartaka hartu zuten umeek kamioi koskorra. Mekanizados Garmendia. Txoferrak zeremoniaz jaitsita, larruzko pitilera atera zuen Alkandorako patrikatik. Ea, senyorita Begoña Larrañaga Garmendia, non bizi zen, eta 1000 eskuzikin biratu ziren irrikaz, Irene atera berri zen balkoitxorantz. Piano bat, kamioaren atzealdean maindireekin babestuta eta 11 soka zeutxita. Ia bertan urtu zen, burua ametxez beteta, nahi zuenean jo, arratsaldean eskola pribatuak eman, bizitza alde, azkenean. Plaza ertzetik zetorren paki, txipi-txapa buru makur eta beltzez. Amona bat, arekin batera bego, eskolati joan zitzaio lanera bila, inork agindu gabe. Horrelakoa zen, beti bestearen sufrimendua apaltzeko adi. Gainera, oso lotuta zegoen izebarekin, ume-umetatik eraman zuen ark bederatziren vigilia gau mezetara. Eta birritan ezkioko ama ikustera ere. Hango agerpenak gezurretakoak ote ziren zabaldu aurretik. Begok aurpegiera zimurtu zuen. Mukitsu begiluzeen erdi-erdian zegoen aizpa. Hurbildu, eskutik heldu eta tiraka igo zuen etxeraino. Ama, pianoa, Josepik sukaldera saltoka sartzen. Aiton eulogiok esan zuen, egongelan ikusi arte. Eta arrazoi, udaletxetik haien etxera 3 pausu zeudenez, zenarra konplotaz jabetu eta bueltan bidali zuen kamioia. Ez zutela limosnari behar. Bazkaltzera iristean txintik ere ez. Alaben protestei entzungor. Maian eseri zen periodikoa leitzeko. Irene zutan zegoen. Komeriak oihukatzen esazteko bere koiutxa zela. Bere arrokeria zela eta kenduko ziela alabei aukera eder bat. Ez altzion txintxo onartzen eulogiok emandako dirua? Pakiren gainaino errespetuz isildu zen.
baina gauean biak bakarrik egonda asto beltzarenak botako zizkion. Piano hura bueltan ekarri behartzen. Bizkia 5 minutu geroago agertuta Josek ez zion esertzeko ere astirik eman. Sanjurjo administratuko ditek, sardeska platerean hiltzatu eta ahora eraman zuen. Zer esaten duk? Xebazek, estatu kolparen ondoren fusilatu nahi eta orain libre? Zenbat egindik kartzelan, 2 urte besteik ez? Utakume galantaduk Sanjurjo baina. Jose, Irenek, politikan, etzego gauza errazik. Fusilatuz gero, monarkikoek kanonizatu egingo litek. Errege destronatua bazaukatek eta gainera santu bat ematen beraiek. Idiak ezentzat etzen uten ez fusilatzea, ez kartzelan eskatzen, Irenek, azerraldigatik ahotsa dardaram. Ara bestea, senarrak, ez da gauza bera zoritxarreko istripu bat eta Espainia osoa mehatxatzea inondik inora. Istripu alda gizaseme bat trintxarekin zastatzea. Egoskorra zara gero. Sanjurjosk ez zuen bakarrik errepublika kenduko, gure bila etortzekoa zen, estatuaren etxaia da eta. Anaia babesten ari zen Idiak ez. Xebazek gatxagak erazu egin omen zion. Gatxaga ale ederra, Josek, abertzale hasi karlistegin eta azken aldian ezin atera zirkulo republikanotik. Bazkide ere ba omen zuan pentsa. Non geratzen da 5. mandamentua? Irenek sentimentu kontrajarriak zeuskan Idiak ezi buruz. Epaiketan lekuko batzuek espainolez etzekitenez etzomentzuten galdeketa ulertu eta fiskalak nahi zuena egin zuen haiekin. Biktima politikotzat jo zuten, arrazoiz jeltzaileek euskararen kontrako iraina. Era berean argi zegoen Gatxaga gisa joura hil egin zuela liskar batean, arotzaren trintxa batez zastatuz. Josek zaldien moduan artnatzotxa atera eta zel sifoia hartu zuen. Bota aita, Josepik, basoa eskaintzean ogi irauli eta uspez geratu zen. Pakik oske egin zion beheko Espainiari. Zeltzura arrautzak etxeko jaunak Josek eta gizonen basoetan bukatu zuen. Emazteari erakutsiko zion sifoi hutsa, ark buruaz baietz esan arte. Josepi Pakik haul jarri ezan ondo ogia, Ama Virginia negarrez azidun eta. Parrokiako kanpaiak laurak jogabe, koinataren oihua plazatik. Irene, bihozkada txarra saterazten balko itxora. Atorra gudo, ire anaia konferentzian. Miguel, urtean 3 egiten zuen hots Salesenako telefonora. Ama etorreztela abisatzeko. Biharamunian zen Parisa itzultzeko ordea. Agurtu nahi ote. Kale nagusi hartu zuen presaka. Paki mutu atzetik abiaduareri eutxi ezinik. Salesenian 2 bezero eta etxeko guztiak adi. Bai? Irene, Miguelek. Aita eta ama hil dira gaur goizean. Auto istripuz. Jesus Marieta. Baina nola? Esan dizut. Bihar arratsaldean da hileta, parrokian. Etorri 6 eta 4 Pakiren arrain begi tristeak. Ezin haren aurrean negarrez hasi. Naturaren legea zen gurasoak seme alaben aurretik joatea. Koitaduak berriz 5 aldiz. Arnaz estuka irten zen kalera. Pakik besarkatzen hasi zitzaion uholdea. Komediak behasaineraino iristeko. Alde ederraitaren txoferrekin. Donostira trenez, hango geltokian Goierrikoa bilatu, itxaron. Herrian, parrokia bidean, txutxumutxuak. Don Eulogiok automobila bere kasa hartzen omen zuen lehen aldia. Atango luzea hartan zuaitz baten kontra jo, akats mekaniko omen. Hildare ez ziren errua leporatzen ausartzen. Ordu laurden bat berandu izan. Miguel muturra lusatuta. Keinu egin zion arrebari aurreneko bankuan jarzedin, bere aldamenean. Jose eta alabak atzean, seme eta enkarnazion emaztearekin. Ark inoiz ikusitako mantelinarik ederrena zeraman buruan, beltz-beltza, eta izea bezain gardena. Primerísimako hileta, 11 paiz, dirutza kandeletan, kantu sorta bikaina, 3 meza batera. Bikarioak sentitu egin zuen salmoia, gizon langilea, eskuzabala, zintzoa. Ama aipatu ere ez.
zenbat ordu eliza ilun eta hotz horretan. Zarautzera joan arte triangelo batean atxilo bizi zen. Etxetik eskolara, eskolatik parrokiara. Pianoa zuen mundua sumatzeko zirrikitu bakarra. Saldikotxean eraman zituzten hilkutxak kanposanturaino. Segizioan ordena tinko mantenduta. Panteoia irekita zeon. Hilkutxak sartu eta itxi ondoren atean geratu ziren anai-arrebak. Miguel ministroen antzera, flanelasko traje grisa, beroki fina patrikan, sapieta guzti. Antesko zapate ilunak eta handikien sombreroa. Zerikusirik ez, Josek eskuan biribiluta zeraman txapel beltz arruntarekin. Hainbat gizon igaro zitzaizkien paretik, halako sombreroak erantzita. Migueli eskua eta doluminak eman, hark zerbait egokia susurlatu eta importante aldentzen ziren. Edadetua gehienak, seguru asko aitaren lagun edo sozioak. Gaixo ama. Baketsua zen maule sorterriko hierria. Belarra, artxintxarra, arrezitipiak, liliekin apaindutako hilarri zaharrak. Horren partez, monumentu tzar satarrura zutabe handina itxuak, marmorotza. Bukatutakoan, gurasoen etxera joatea agindu zion anaiak, hango gauza konpontzera. Trago txarrak zenbat eta lehenago hobe. Alabak eta Jose jardinean, aitaren bulegoan giltzapetu zen Miguel. Irenek amaren gelara jo zuen oinak arrakasta, mamu baten moduan. Altxa hankak, zuzen ibil, ixen, aitaren oihartzunak. Soineko, sapi eta oinetakoen hortzadarra. Ezin jantzi, baina limosnan emateak lotxa ematen zion. Lurrean pilatu zien erretzeko. Beroki gorri eder batek jozion begia. Odolaren kolorea, pasioa, bizitza. Hartu eta sudurrera gerturatu zuen beldurriz. Usainik ez, ohe gainean utzi zuen. Presaka erdi banatu zituen arribitxiak, armairu barrenak miatu. Larruzko eskupoltsa batean topatu zuen bere txikitako argazkitxo bat. Urrezko markoan, azpian liburu bat, Madame Bovary, Marthe Provence. Beroki gorriarekin estali eta Megili egin zion hots. Ematen zuen gorpuen zatiak ari zirela banatzen. Lorategira irtetean, etxea agurtu zuen betiko. Zertarako itzuliko zen ba. Egon lasai, anaiak batetik. Laster irakurriko dugu testamentua. Automobila bide erdian aparkatuta zeukan. Aitaren txoferra ondoan firme, uniforme berriaz. Miguelen etxetzarra 500 metroa zeon. Irene etzentutik ere esatera usartu. Josek edozein ergalkeria botako zuelakoan. Bueltan zenbat eta urrunago, orduan eta bareago. Negar egin zuen azkenean. Eguzkiak entzen zion horma eroria zen, bai, baina orain bidea libre zuen haizeak ere nahi adina jotzeko. Zarautzera iristean tren geltokitik aditzen zen festa. Ahaztuta zuten, aurreko astean, kartzelako neskamutiak artean atxilo, herriko lehenengo greba orokorra antolatua zuten batzokikoek. Gobernadoreak amore eman eta handi gutxira gazteek askatzeko agindua eman zuen. Zergatik ez dugu paki ongietorri garamaten? Josek Zigordia eta San Francisco kaleko bidegurutzean geldituta. Ea behingoz elizatik ateratzen den. Irenek baietza eman zuen buruaz. Inusentea, abiatu eta bi pausotara, Josek norabidez aldatu zuen urrutiko ezagunei irribarrez. Segi lasai, oraintxe bertan noa. Alabek ere kale, Josepik katuen antzera nasa zapaldu bezen pronto, begok baimena eskatuta. Koñata konbentzitu eta plazara joan ziren. Pakik besotik hartu eta Irenek ez zuen bihotzik izan askatzeko. Aita, ama, behasain. Mojak, pianoa, liburuak. Bizitza bidea bada, bereak kiribilak egin zituen zeruan. Bukaeran koñatarekin bat egiteko lurrean. Jendetza kantari, jeiki euskotarrak laster dator eguna, sortaldetik ageri da argi gozo biguina. Beraurrean bildurtuta iesi dijoa iluna. Han arantzazu barrena, han miren xales eta aizpak, miren garate besarkatzen. Beste mundu batean bizi ziren haiek.
Ikusle hutsa zen Paki eta baita Irene ere, haren aukera galduta. Erantzunik eman ez zuenez, emakume abertzale batzak beste emakume bat hartu omen zuen ikastolarako. Gaztea, polita, argia. Labadorean adizuenetik ezin Xalesekin lehen bezala jokatzea lortu, eta haian bere irudipena izango zen, baina Xales ere antzera zebilen. Kalejira osatu eta batzukirantz jarri ziren martxan. Ezin haien atzetik ere joan, koinatari zitzaion egokia iruditu bere egoeran. Etxera itzuli behar zuen. Halere ez zuen besotik askatu. Bidean Urriza alkatearen etxeak onditxita zeuzkan lehioak, kontrako oiloak geratzeko edo. 40 metro egin eta bomba lehertu zen. Estandak lurrera bota zuen Irene, belarrietan makilekada jasota, non zegoen ere ezekiela eta estura arrotz batek barrutik hartuta. Paki aldamenean zetzan uskurtuta, sabel ustua besarkatzen eta burutik odola zeriola, nazareno baten moduan. Ahoa zabaltzen eta izten arrainek lehorrean bezala, baina Irenek ezin aditu, zorabiatuta, joan da, eta estu bat zoruan jartzean, kristal pusketek zizkatu eta aurra odolaz bete zioten. Justu alkatearen eskaratzetik erotuta irteten ari zela, alkandora hutsean, ilea otzandu gabe eta pistola bat eskuan. Seguru asko marruka, eta segituan agertu ziren korrika gizon gehiago, samur baztertu zituzten koinatak. Berehala begiluzeen artean, Jose eta Xebaz, izugarri larrituta, auskalo esote zieten esan, emazteak lehertuta hil zirela. Goizean goiz zabaldu zen bidean Zarautz zeharkatuko zutela, eta 10:00 greba egunean bezain utzik zeuden fabrikak. Langile gehienak plazan, txistulariak, ezpata dantzariak, abuztuko Ama Berjiniren egun handia ematen zuen. Udaletxeko fatxadak 4 zutabe potolo zituen, tenplu erromataren antzera triangeluan bukatuta. Goiko solairuan zegoen balkoia, zutaben arteko 5 hutsunetan enkajatuta, eta momentu hartan, jendez lepo. Sukaldeko balkoitxora atera zen Irene, alabekin estutu zetzirelak irurak sartzen. Torri gurera emakume, Antonia lagunak aldameneko irakinetik. Hobeto ikusiko duzu eta. Berez, urrutego zegoen haren etxea udaletxetik, baina hango miradoreak. Zalantza plantak egin zituen Ireneko onartu horretik. Antoniarekin batera antolatutako txokolatada ederrean egona zen Olabegatarren palazioan. Banko Gipuzkoanoko zuzendaria zen Patxetxeko jauna eta biztan zegoen. Pasillo zabalak, aritoak, Vatikanokoen pareko altzariak eta dena txukun-txukun goizeko 11 etziren arren. Zer ikusirik ez Ireneren kobazularekin, Josepi hurakanaren opari. Ai Josepi, ezin arrastoan sartu, azkena San Ignacio martxarena. Udaberrian letra berri bat ekarri zuten batzokikoek herriko umeek abesteko. Euskara ederragoan idatzita zegoen, adibidez, lur esan beharrean, ludia eta horrelakoak. Ba, Josepi temozoark ez zuela nahi. Hango negarrak, non eta batzoki erdi-erdian. Oparien bitartez, konbentzitu behar izan zuten. Iritsi da uztailaren azkena, eta ekin dio ume babes batzak ere zerkia kantatzeari. Iñaki, Jainkoak bialdua, ludian izateko, Josuren gudarien burua, trarararara. Koru harmonikoaren atzetik ordea, ahots burlati bat hitzarrekin kakakaka. Ignacio, gure patroia handia, Jesusen konpainia, Josepi. Oroitzapenen amorrua disimulatzen saiatu zen Irene. Antoniak etxesan pentsa berarekin lotura zeukanik. Han pianoa. Udarako arratsaldetan leiho irekitetik bera jaisten ziren Itziar eta Arantzazu Olabeagaren sinfoniak. Zerutik bezala. Bego zarregia zen hasteko eta Josepi. Antoniaren aldamenean atera zen balkoira petxo handituta. Erregina eta markesa. Jendetzaren oihuak zirela eta ezin aditu diputatuek esana. Lehen Monzon, gero Irujo. Gora Euskadi askatuta bukatu zuen ark ukabilastutuz eta plazak hau batez erantzun. Eskerra Republikanoko diputatuak aurkeztu zituen haiei hitza emateko. Etzen kasualitatea katalanakan egotea. Sabino Araneren hilobea bizitatzera zeramatzaten PNV-koek. Haiekiko solidaratetean utzi baitzuten jeltzalek parlamentua, protestan. Diputazioetan nork agindu zen arazoen muina. Jose eta Xebaz ez ziren konturatzen. 3 urte ditxosozko Republika ekarri zutela eta artean hauteskunde probintzialak eginez zirenez, Madrilek aukeratzen zituen hango mandatariak. Madrilen interesak defendatzeko. Argi geratu zen ardoaren gerran. Lehen ministroaren tronoa eskuratu bezain pronto, buru belarria zizen desegiten Lerroux eskuindarra ezkerrekoek aurretik egina.
Adibidez, erreferendumean aprobatutako autonomia estatutua. Gutxi balitz, iragarri zuten ardoaren arrantzelak igo behar zituztela, eta han bota ziren gainera Euskal Udal pila bat, Donostiako alkate sozialista buru. Josek zioen ardoaren arrantzela komentzirela udalen aurrekontuen erdia, eta handik matxina da. Sebasen arabera, berriz, Madrileko autonomia estatutua gelditzarekin nahikoa ez eta kontzertu ekonomikoa kendu nahi zuen. Probintzia defendatuko zuten taxuzko diputazuek, txakurrak ordea, zaunkarik ez jabeari eta udalek bilerara deitu zuten gobernuarekin zuzenean negoziatuko zuen ordezkaritza aukeratzeko. Gobernuak debekatu arren bilera egin zuten, baina ala moduz, udal ordezkari gutxik ekidin batzituzten errepide kontrolak eta poliziaren trabak. Horixe ari zen gogoratzen diputatu katalanetako bat udaletxeko balkoian. Jendetzak eman zion oihartzuna bukaerako oihuari. Bizka Katalunia liura, bizka Euskadi liura. Ondoren, txistulariek negar puntuan jo zuten agur jaunak. Eta denak autoetara igota, sekulako txalo eta upaden artean abiatu zen segizioa ikurrina eta zeinera erraldoibik osatutako arkuaren azpitik. Parentesia itxita, sentipen deseroso bat utzi zuten plazan. Irreala izan ote zen, zapore gazigozo bat. Lanera itzule beharra zuten, bizitzak berdin jarraitu zuen. Edo hori uste zuten. Ordu bata laurden gutxitako kanpaia. Jose iristear, eta artean maila atondu gabe. Gerosiago etorriko ziren Patxi Begorekin eta Sebas. Azkena beti Josepi. Hain zaila altzan enkargoetatik zuzenean etxeratzea, ez altzuen ama itota ikusten? Udarako, etxe bizitza lokatu zioten koinatuek Madrilgo jaun bati, eta Joserenean zeuden gerostik. Brigida plantxadorak egin zituen bitartekari lanak, eta egiak esaten hasita, sardinak latan bezala biziziren bi familiak. Lan guztia, Ireneren bizkar zegoela. Kalean marruak, Viva España! Etxeko eskaileretan burrumba. Ate damanteko basatia, ikusiko zuen Josepi sorgin horrek. Sukaldera berriz bego sartu zen. Zuzenean balkoitxoraino. Udatiarrak ama. 40 edo 50 lagun, trajea zein albornoza soinean. Batzuk serio demonio beso fascista altxatuta. Besteak kale jiran irrebarretsu. Ipar kaletik zetozen. Udaletxerantz. Balkoitik zintzilik jarraitzen zuen ikurrina batek. Goizeko ilusiotik arrasto bakarra. Muera la República! Paki iritsi eta haiekin estutu zen balkoitxoan. Han Don César Mendoza, haien apopilua seinalatuz. Gizon ilarra zen. Kaskamotza eta antiojo beltz potoloen azpian sudur luzea. Eta han Andrea, Doña María del Rosario. Beti ondoan. Baietz komunian ere bakarrik ez utzi. Le potente alakoa. Infanten antzera jantzita zeraman semea. Ematen din granotela osorik hartu duela. Itsasoari begira 10 neskame eta guzti. Baita zera ere, esan nionan Florentina azkoek lagunduko ziola arropa garbitzen eta lisatzen, horixe egiten diten kanpotarrek ezta? Eta Doña María del Rosariok ezetz, misterio handiz. Seguro nagon, gauerdian joaten dela salbideko labadorera. Eta gero etxe barruan zabaldu. Lepoa egingo niken. Ez Irenek, ez Begok erantzun zioten. Hau berokeria baino, inkontinentzia zen Pakiren arazoa. Iritsi zen inbasioa udaletxea ateraino, eta hango langileetako bat irteten harrapatu. Larrua jokoan, bidea libre utzi zien. Jose barruan egongo zen, gai zen eroiarena egiten hasteko. Plazan, taldetxoetan sakabanatu ziren hitz eta pitz. Don Cesarrek txorien moduan mugitzen zuen burua, alde batetik bestera, bixi aldatuz, emastenen ondoan. Balkoitik ateek kraska eta 4-5
udatiar atera ziren, ikurrina bota eta Espainiako banderatzar bat zabaldu zuten. Primo de Riveraren garaiko hori gorri itxusia, piperpotoa. Behekoak, txaloka eta bibaka astean, goikoek besoa jasoz erantzun zieten. Kale nagusitik agertu zen Josepi. Eskerrak, eskaratzera sartu zen. Noiz eta hainbat mendigoizale gazte korrika zetozenean, alkondara hutsez. Zuzenian jo zuten fasistengana. Ama, Sanson Azpeitia! Izua Don Cesarren aurpegian. Florentinaren semeak zakar baztertu eta lurrera bota zuen belarra ebakia bezala. Antiojoak baldosetatik arrastaka. Madrildarra labanketan saiatu zen haiek aurkitzen, itxuz mustuan. Kolpe dantza hasita txiripa zioten burua zapaldu. Doña Maria del Rosario, aingeru baten moduan sartu zen, ero guzti haien erdira. Antiojoak mimo sartu eta senarra besotik gidatu zuen enbatatik kanpora. Irene alabaren aurrean jarri zen. Barrurantz bultzatzeko, eskerrak neskak besterik ez zituen mundura ekarri. Udazkanak ere, lasaitik gutxi. Idaiak ez santuari epaiketa errepikatu, eta libre irten zen. Milaka lagun zeuzkan zain getarian. Gabriel, goian geroari ez zioten ongi etorri beroa gorik egingo. Euforiko eutzeratu zen Jose. Alaba nagusia, hiltzaileari entregatzeko gaizela. Begoko idatua, emakume gorputz barruan artean ume. Eta Espainian aldean, zaharrak berri, anarkistak eta sozialistak arma pilatzen ari ote ziren iraultza. Dendetan eta labaderoan beste konturik ez. Urriko greba, hala ere, ez zuen inora horrela espero. Goiz batean hasi zen, eta udaletzera sartu gabe, jo zuen Jose batzukira. Beriztain, udal idazkariekin eta Angel Mari izaterekin batera. Irenek, normal bidale zituen neskak eskolara. Enkargautera irten aurretik. Jaiko maitea, txakurrik ere eskale nagusian. Beldurtuta, etxera bueltatu eta justu hartu zituen alabak. Pozak zorazen eskola itxita zegoelako. Arratsaldean, Josepi oi bezala bakarri bidali nahi ez eta arekin eskutik hurbildu zen jela fabrikara. Puska bat nahikoa, pertsande batean jarrita jana ezkaltzeko. Erregearentzat Espainiko ateak bezain itxita zegoen. Pakik kontatu zion herria osorik eratu zela. Antoniak, gerra hotza ditu zela erratitik Asturias aldean. Florentina azkuek Mondragon mantxinatu zela. Freskarako azken gauzekin improvisatu zuen alfaria. Jose azaldu ere ez, batzokian ibiliko zen munduan zabaltzen. Etxekoak hor konpon. Bat batean, sukaldeko bonbilla etzali zen. Kandela biletu zituen armairuan, txikitan bezala pizteko. Izu zirrara. Eta bitartean, norbait zertzen bazen? Nora araio zegoen Jose Arlote horiaren premia zeukatenean. Auskalo ze ordutan txeratu zen. Berandu. Eta lehenengo argiekin gozaldu gabe demonioizko batzokira. Egia da gauza handirik ez zegoela ahora eramateko. Ez nezaleak baserritatik jaizteko beldur okindegi eta denda guztiak itxita. Maizate bat jan beharko. Puskako beto probetzatzeko. Otortu guztiak koinetuekin egitea erabaki zuten. Hurrengo gunean, labadorean aditu zuen politikari importantearen bat atxilotu zutela Mondragon aldea. Herriak Errusia ematen zuela. Hango Santagedo balnearian egin zinan ederra zerak, Florentina. Eta kantatzen hasi zen. Hilda Canovas, fuera Canovas, pikaro gaizki ez zila. Galdu zituen gari zelaiak gainendu zaio zazila. Biba Angiolillo, Castellana batek eskerreko ukabila altzatuta. Beti isilik. Zenen anarkista omen zuen.
Zalbide txiki baserrian bizi zen Florentina, kaletik gertu. Ireneri, etzera laguntzeko esan, eta marmita erdiezne eman zion. Hori esker, arratsalde osoan jardun zuen koñatek anaiak prestatzen, eta kroketak biara muinerako. Despentzan, zeipatata eta lurlehorra. Emakume eskuadroioak ikusten ziren, denda batetik bestera ateen zirrikituetatik barrura begira. Udaiazpiko ezurrekin egositako zopak laster bihurtu ziren urbero utz. Egoera, ez bazen laster bere onera itzultzen, aratoien egizan hasiko ziren sukalde askotan. Patatak ere agortu, eta pakiren azkeneokeekin osatu zuten laugarren eguneko bazkaria. Garbantzuak. Denak maila zain zaudela agertu zen Jose. Lapikoa ikusi. Munturra okertu eta kalera itzuli zen berriro. Sebasek ezin disgustua disimulatu. Horrelakoetan, bere kartzen zuen min gehien. Garbantzuen zalda faldo ondoren, ohean itxaron zuen Irenek luze. Zenarra noiz etorriko. Gabon, Josek damutu gotxez. Ondotzu zekien noiz eskatu berkamena. Gau on, bihar zer jatekorik ez. Eta? Nola eta? Kezkandioak dauzkat. Kataluniako Republika aldirikatu dute. Bo, ez duzu ulertzen. Biluztu eta mortututa oheratu zen. Hormara begira. Burua zorrosten omen du barauak. Eguerdian esperantza jarri zien alabei plateretan. Gauza tristiagorik, aukera bakarra zeukan Mire Xales. Utikan lotxa, utikan erreparoak, tripak horroka zeldatatu zuen eskaratzean sartzen harrapatu arte. Bixi-bixi sartu zen haren atzetik. Mirenek salto eman zuen beldurrez. Jesus emakume, barkatu eta estarrian trabatu zitzaizkion hitzak. Ez zen erregutzeko jaio, mila aldiz nahiago goseak jota hiltzea. Nola erori zen hain baxu, ezin zien baina alabei hori egin. Amorruak estanda egin zion barruan. Zeini bota ordea desgrazia guztien errua? Xalesek esku hartu zion goxo. Orain ez, etorria di gauerdian. Ireneri malkoz bete zitzaizkion begiak. Hain nabarmena zen bere beharra. Sebasekin hurbildu zen kontualdi serenoa saiesteko. Lakari bat babarrun eta zaku bat batata jaso zituzten ordainetan. Eta informazio baliotsua. Sebas herritan ari ziren haragia saltzen. Eguzkia irten aurretik abiatu zen Sebas bizkiaren bizikletan. Bai eta 6 haragi puska handirekin etxeratu ere, trapuetan bilduta. Naiz eta txalaren lepoaldekoa zen, solomilloaren parte ordaindu behar izan zuten. Irene trapuak bihurritu eta bihurritu ibili zen odoltantak frijitzeko. Ez altzen amesgaizto ura bukatuko. Mondragonen politikaria erail omen zuten, karlisten diputatuetako bat Espainiako Kongresuan, Oreja jauna, eta Asturiasen iraultza komunista piztu omen zen, edo sozialista. Madrilek armada osatu eta Afrikako heroiari eman omen zion ardura, Franco generalari. Kainoikadak, tiroak, batailak, hildakoak, fusilamenduak. Ez Frantzian edo Alemanian gerra handian bezala. Gerra hotsa kostaldetik zetorren. Etxe aldeamenera iritsi gabe ere, egun gutxian erakutsia zien norberaren txarrena azalerazten zuela. Artaldea borrokan, 8 festa, orain bazekiten. Pilarika egunean hasi zen atertzen, dendak zabalik, Josek etxean afaldu zuen aspaldiko partez, emazte eta alabekin, gero Josepi gertaratu zen amarekin harrikoa egiten, inoiz ez bezala pentsako. Egi alda guardia beti petardoa jarri diotela buruan, eta paiz bat goitik bera ireki dutela txerrien moduan, Josepi, doinu serioz. Ama, gu nazionalistak gara, gu euskaldunak gaitun, eta begoren lagunak? Akabo, trampa hori? Haiek ere euskaldunak ditun, baina beste ideia politiko batzuk zauzkaten. Karlistak? Horixe, baina euskaldunak, igual. Udaberrian une batez eman zuen olerti eguna zela eta adiskidetuko zirela, tradizionalistak eta abertzaleak. Espejismo hutsa. Ados udalbatzak jaso zituen idazle eta euskaltzaleak. Urriza alkateak euskararen aldeko hitzaldia eman eta kale bati Lizardiren izerra jarri zioten, baina koskak
urrun zeuden berdintzetik. Alabak baietz buruarekin, lasaitu gabe, nondik zetorkion bat-bateko interesura, 11 urte pasatxo zituen, bere okerren argitan edo begoren itzalean oso gutxi ezagutzen zuen Irenek sortzen ari zen pertsonatxoa. Erdaldunak zerura aldoaz? Jakina, baldin eta merezi baditen, nork esan dit kontrakorik? Eta komunistak? Guztiok, tira, segi esan ohera. Margaritak ziren begoren lagunak, tradizionalista sutsuak. Nola sentituko zen Josepi ikusita aizpa perfektua areriorekin lerratu zela? Bata abertzalea, bestea karlista. Euskal Horrian agertutako narraziotxo haren antzera. Mirentxu eta Lorentxo izeneko bilagun norbere bandokoa. Nazka ematen zuen politikak, nazka manifestazioak, nazka estura sentizeak, indultuek, gezurrek. Ez maitasunak salbatuko du gizona, eta horixe kontatu beharra zegoen, maitasunezko istorio bat, politika santuaren gainetik. Euskal Horria irudikatu zuen bere testua erdi-erdian, neska abertzalea eta mutil tradizionalista. Zizarra sabelean, gaztetan esku ona zeukala zioten mojek, eta harrokeria bekatua zela. Miren Xalesek ere idazten zuen, baina urrun zegoen haren trebeziatik, urrun haren bizimodutik. Antonia behar zuen faro, ama perfektua izatea. Orduan, zer dela eta begiratzen zion bihotzak Xalesi? Pixka batean utzi zion amesten bere buruari, horixe besterik ez, bai ziren. Amets inosoak, begira bestela zer gertatu zen ikastolako maistra lanarekin, etzela gai izan Xalesi ezer erantzuteko. Auskalo zergatik. Joseri aurre ez egiteko, aukeratu behar izanez gero Jose humilatu alaberak lan egin. Argi zeukan lanean hasiko zela, inongo eskrupulurik gabe. Orduan, zer zen, bertigoa, beldurra saiatze hutsari. Negarrez hasi eta burkoan itzatu zuen aurpegia, Izeta eta Joseren barre algarak, plazan, garai zebilen loplantak egiteko. Berri onak azkenean, 1935ean. Estalita eraman arren, Pakiren sabela geroz eta puztuago zegoen. Bigarren hilabetean kontatu zion Ireneri, pozaren pozez negarrez. Bihotzerre handiak zituenez, ume hiletsua aterako omen zen. Irenek irribarre egin, baina ez zion erantzun. Goizode berandu hasi beharko zuen gaixoak berria lauhaizetara zabaltzen eta begiratu errukitsuei aurre egiten. Jose mendigozaleekin Aralarren asteburu pasan, Irenek hitzeman zien neskei kostara urreratuko zirela goizeko 8etako mezetara joan aurretik. Kosta, hasieran bitxia egin zitzaion zarauzarrek playa esateko ibiltzen zuten hitza. Eguzkiarekin esnatu, plazara jaitsi eta hots egin zioten Antoniari. Emakume ona zen. Zeukan diruaz alarderik egiten ez zuena. Irenek berriz, zeharo azuta zeukan premiarik gabe bizitzea zer zen. Aurreko gabonetan, momentu batez, eman zuen lortuko zutela. Ostirala izan arren, inozente eguna eta nahiaren txoferra agertu zen poltsa bat bete bilete zekarrela. Mekanizados Garmendiaren dibidendoak omen, 10.000 peseta, bilete mordo eder bat. Ederki ari zen bego eskolan. Laster bukatuko zuen. Laster bukatuko zuen. Donostiako akademiaren bat ordaindu halko zioten. Mekanografia, kontabilitatea, ez zedila amaren moduan, otarren batean preso geratu. Eta soineko berri bat Josepirentzat. Eta bazkari polita denontzat leku dotore batean. Txoferraren atzetik jaitsi zen Jose diruarekin eta Irenek pentsatu zuen bertan hilko zela. Nora zijoan etxe kalte hori? Alferri joan zen haren bila. Inork ez zekien non zegoen. Ihes egin ote zuten? Zulo berriak estaltzera joan ote zen? Beste erokeriaren bat? Batzuetan gogoa zuen. Ukabilak estutu zituen, pentsatze hutsak, ikara ematen zion. Bihotza harin itzuli zen etxera. Alabei tutik ere esan gabe. Gelan gorde zen. 2 ordu geroago agertu zen senarra, harrotuta.
Gurea da etxea. 10.000 pezetarekin, amorruak ezionia hitz egiten uzten. Patxi olagabeak kreditua eman dit. Kreditua? Hipoteka emakume. 5 urte pixka bat, estu eta kitxo. Pixka bat estu? Beldurra. Oposizioarena aurpegiratu nahi zion. Hiletarena, alabak bazerrean ustea. Zenbat ordaindu duzu? 6.000 euro? Gehiago. 7? Ez galdetu. Gizonak egiten ditu bere zorrak eta gizonak kitatu. Alabengana ihes egin zuen. Irenek ez zion hilabetez hitz egin. Antonia eta noiz jaitsiko ditxosozko kantarekin tematu zen Josepi. Ardoa eranda mozkortzen naiz, pipa hartuta txoratzen naiz. Josepi, apeka baina gogor. Korte jantzian lotxatzen naiz, nola Dremontre biziko naiz. Josepi, neska sorgin horrek, mozkortzearena itxusia dun. Zenbat aldiz esan behar dinat? Isildu gabe, Josepi txistuka hasi zen. Txistua jotzea ere bai, ez aldun aizparen gandik ikasiko. Alabekin agertu zen Antonia. Oiaioka eta txitak. Apain eta formal. Semeak etxean. Joseba, 17 urterekin, omen zen nor batzokian, eta Iñaki, anaia nagusiaren ezpalekoa. Haundiarena entzun alduzu? Antoniak. Ramon Jauregik 1921 irabazi zuen Haundia ez izena. Rotetarrek ingurumariko frontoirik handiena eraiki zuten haien sagardotegiaren atzean. Inauguraziorako pilotariak, erremontistak, harri jasotzaileak eta 2 borrokalari ekarri zituzen. Haietako bat, Maseti ospetsua. Ez inor garaitu borrokalariak. 600 pezeta jokoan. Ausartan dana irten zen. Maseti eta bestea txandaka joan ziren inozoak menderatzen. Barrere egin zuten Ramon aurreratu zenean. Kaxero kankailu bat. Alkandora barratua eta blusa beltza soinean. Horrelakoek presaz jotzen zuten aurreneko kolpea. Masetik eskua harrapatu eta ura bihurrituz belaunikatzen zituen, minez oiuka eta erreguka. Handikotea berriz zain geratu zen, hartz handi eta ergel bat. Maseti konfiatu eta publikoari egina izan zion keinu bat. Morroskoak bat batean, belarri batetik bizkor harrapatu eta bestean Jesukristoren zartakoa eman zion. Zerraldo erori zen 1000 konbatearen garailea eta ikusleak horroka. Ia ezen aditu roteta zaharrak garrasika eskaini zizkiola beste 30 duro bigarren borrokalariaren gatik. Alferrik, ordurako hanka egina zegoen. Brigida emazteak ez zion dirua eskuan berotzen utzi. Edateko gai zen, eta bukatu da ostiralean bizitzea. Plantxadora ogibidea ikasteko erabili eta ganbara txiki bat erosi zuen Zigordia kalean. Justu, plantxak sartzeko adinakoa. Senarra, okindegirako kontrata ez ezan, eskatu zion Roteta jaunari, eta Erreustaneko etxean jarri ziren bizitzen. Okindegiaren gainean, hango morroien moduan. Etxe bizitza oso bat haientzat bakarrik, ederra aldea. Agidan ez atzo, izerdi patxetan zegoela, txikiluko iturria ustu omen zuen astaki horrek. Okurritzea ere, etxera heldu eta braust erori zen lurrera. Zinkunegi medikoa eraman dute goizean, alferrik. Hanka bat beste munduan omen dago. Itsasoari begira aditu zuen pasadizoak Irenek, alabei begira. Hoteleetako neskameekin batera, ari ziren baineroi korruan heltzen. Esku batean, baineroak haiengatik barrura tiratzen zuela poliki-poliki. Urertzean, egurrezko tehandietan albornozak jabeen zain. Berorena apain zintzilikatuta. Josepirena, ala nola, felpazko gerriko hauretan. Zergatik ziren hain ezberdinak? Auskalo, eta momentu hartan ez zitzaiola axola. Amare liburua topatu zuenetik, gorputzaldi arraroa zeukan.
Kasualitate gutxi tiradera fondoan agertzea. Hilabete haietan guztietan, behin edo behin, azeleratua zen beste zerbaiten bila ari zela. Eta beti eragin zion zirrara. Auskalo noiz orbainduko zitzaion zauria. Ordurako argi zeukan. Ama urrunak marka handiagoa eragin zion, aita hotz eta zorrotzak baino. Liburu dotorea zen. Azal gogorrekoa, berdeska. Izenburua urrezko moldeetan. Zabaldu eta lehenengo horrian eskaintza bat. Ziztada. Trazu fin, sofistikatuetan. Paris, Annette, au clair de lune. Pierre, Pascal, Philippe. 37 urte bete behar zituen Ironek. Berandu baino lehen, amona egingo zuen begok. Konturatu gabe, bizitzaren erdia joan da. Lehenengo horrira saltatu eta hasi zen irakurtzen. Nous étions à l'étude, quand le proviseur entra. Eulogiroren aintzinean besterik ez zen ama siberera zaharrera gibeleratzen. Bestela beti frantses dotorez. Hortakotz, bazirudien Anet bera ari zitzaiola historia kontatzen, eta zeharo irreala zegoen Charles Bovaryren klasekide baten paperean. Bere burua bultzatu behar izan zuen jarraitzera. Frantses artean, arrotz egiten zitzaiola. Charlesen bilbidea, eten omen ondoren hasi zen emaren harira, eta orduan murgildu zen Irene zeharo kontakizunean. Madame Bovary c'est moi. Ama ari zen hizketan. Bizitza esparretan, bihozgabetuta, zaporea aurkitu ezinik, desengainuan kaiolatuta. Handik ihes egin zuen, gatz eta piperraren premian. Pasioz, existitzeko irrikaz. Madame Annette? Eta Madame Irene? Leiogarbien munduan, distantzia pixka bat hartzean, liburu argazki bihurtu zen. Zarautza iristean, bihurtu naizen pertsonarena. Edo bihur zatekeena. Amarekin, Parisalde, egin izan balu, nerabe triste eta bakartia zela eskaini zionean. Etxerako orduan beti berdin. Josepi falta. Non zegoen ume demonio hori? Ire aizpa? Begori nahi gabe herri eta tonuaz. Antoniaren aurrean, gainera, haren modu dotoreaz saiatzen zen, alabe izuka egiten. Malekoira seinalatu zuen begok. Aizpa, marrubizko izozki erraldoi bat ari zen miazkatzen, haien zain. Irenek trasteak beso baten zamatu eta malekoiko arranpa igo zuen bixi-bixi, eskua zabalik. Josepik metro batzuk ihes egiten zion irribarrez. Izozkiko tantak zehaztasunez miazkatuz. Txakur txiki bat aurkitu dut malekoian. Neronek emango dinat txakur txikila. Goazen man etxera, berandu egingo zaigun eta elizarako. Udakiar gutxi zeuden herrian, gutxiegi gauza onerako. Aurreko iraileko istiluak zirela medio. San Fermin pasatu eta Carmenak iristear, Maria izan oizenak hiruzpalau tanta besterik ez. Zer egingo zuten? Altzarigintza lur jota eta herriko beste industriak hutsaren hurrengoa. Turisten diru iturria lehortuz gero, desertuan baino jende gutxiago geratuko zen azkenean zarautzen. Gainera, etortzen zirenek ondo lotuta zekarten poltsa. Don Cesarrek eta Doña Maria del Rosariok martxorako bidali zuten mandatua. Bertaratu eta bota ez zioten bakiri erdia ordainduko ziotela. Eta irentxe egin behar, berandu egi beste apopilo batzuk bilatzeko. Turista batek atentzio eman zion Ireneri. Emakume gazte bat, Munoako miradorean, zoriontsu. Malekoi gainetik egan bezala. Aingeru bat. Frantsesa izan behar zuen itxuragatik. Goizeko intza bezain freskoa. Kloskapela estua, guardasola, gazazko soineko horila, begizta handi bat eskote lotxagabea apaintzen, eta klosaren azpitik Louis Brooksen moduko garzon orrazkera ausarta. Arratzaldean 3 erabaki handi. Bat, jostunaren eraman zuen amaren beroki gorria.
Zoragarria Joseperen hitzetan, konpontzera. 2. Paki hau sartu etzenez, Xalesek moztu zion ilea, pelikuletako emakumeen antzera. Motz. Urteak ziren etzela edar sentitzen. Joseren antzerek hasierako harrera, hotza, ederki berotu zen gauean. Labaderoan ere, lagunak txundituta eta mesfidati. Irene, besteak bezala, gobara harri gainean melaunikatu zenean, zirrizarra hasteko, lasaitu eta betiko berriketara itzuli ziren. Eta, 3, Madame Bovary euskarara ekartzen saiatuko zen. Liluratuta goraipatu zion proiektua Xalesi, eta hark, ezetz, Madame Bovary parrorratza hartuta. Zerbait berria jos zezala euskaraz. Zer baina? Zinkunegi medikuak, batzokiaren presidentea zenez, botikarik garestienak errezetatzen omen zizkion, haundilari. Don Segismundo Gantxegirengana jo omen zuen brigada plantxadorak. Karlisten buruzagia zen Gantxegi zaharra, eta haundilak lanak egiten zizkion noizean behin. Biegunez itxaron zuen patriarkak. Don Lucio Martínez de Luna Galeno famatua bidali aurretik, Baños Calientes hoteleko aspaldiko bezeroa. Astoi garestia airean bueltaka gerturatu zen, Erreustanera. Mukizu zorritxoen segizio atzetik. Begirada jakintxo batez, diagnostikatu zuen haundila. Gaztetan, paraje malapartatu haietan, toreatzen, egokitu zitzaion gripe espainiarra. Atzera egin eta ahora eraman zuen traje jakaren goiko poltsikoaren zeukan zapizurile. Etxekoek 40 aldian geratu beharko zuten. Auzoa izututa. Brigida plantxadora eta Manuelito semea etxean atxilo. Janaria soka zigotzen zieten. Buru otarre batean sartuta, haietako aurrena noiz hilko. Manuelito gizajoa, mehea eta eskasa, herriaren umoreak ez zuen txikila izendatu. Sotila bezain krudela izan zen bataioa. Manueletik, Manuelitora, ergelen kanpaitxo lepotik dilindalan. Beste pasadizo batek ez zuen asko lagundu. 1935ko ekainean, Koreian, batzekoak ziren Espainia guztiko karlistak. Desfileak, mitinak eta indar erakustaldia. Baina, haraino bidaiatu behar. Zarauzko gehienak Don Segismundoren fabrikako kamioietan garraiatu zituzten. Uniformeak eta txapel gorriak ezkutuan. Gobernadore zibilak haien ekitaldiak debekatzen baitzituen. Gantxegik eskarmentua eman nahi zion Isidro seme errebeldeari, haien baserri baten maizterraren alaba haurdun usteagatik. Haundila, Manuelito eta Silvino, herriko beste gazte bat, eramatera behartu zuen bere kotxe. Zirkulo tradizionalistan geratu ziren goizeko 4:00. Isidro burrunbaka ordu erdi berandu iritsi zenerako, Manuelitok eta Silvinok lokaleko bandera erraldoia jaitxia zuten paretatik. Masta eta guzti. Kopilotuaren aldean lotu zuten masta. Leihoak, jaitxita ateek erdian, osatzen zuten zutabean. Isidrok etzen muitu. Ezin inork kopilotuko lekura sartu. Haundila, atzean enkajatuta. Silvinok hartu zuen azken lekua, janaren otarraren ondoan. Alferrik begiratu zion Manuelitok Isidrori, aitari. Ez zegoen lekurik. Silvinok muturrean atea itxi eta ziztu bizian abiatu ziren. Praka luzeak jarri zizkioten aurreneko eguna zen. Okasiorako propio josiak. Brigidak gerrara arte gorde zituen eta majo damutu zitzaion orduan. Manuelitok berak oihukatu zuen leiotxotik, aita joan zitzaiela. Jainkoaren izenean
lur ematen utz ziezaien. Eztabaida sutsua, Zinkunegi eta Don Luzioren artean, ea gaitza kutsatu zitzaien. Azkenean, Don Luzioren mehatxuak garaile, beste 3 egunez bilatu behar izan zuten heriotza. Kiratsa kaletik usaintzen zela. Epea beteta, 6 gizonen artean garraiatu zuten gorputzarra eskaileretan behera. Rigor mortisa ordurako laxatuta. Baina, kabitu ezinik, buru eta hankekin hormen kontra jo eta jo. Hain itxusiak geratu zen defuntua, non elizan tapa itxi behar izan zioten hilkutxari. Hori bai, segundako hileta ospakizuna espero zuen jendeak, eta primerakoa izan zen. Nola ordaindu zuen Brigidak? Ezin jakin. Urte batzuk baziren Arantzazuko amaren egunean erromeria dantzatzen zela Inurritzako belazetan, dendenak jantzi tradizionalak soinean. Besteak beste Flores kapero txipi pintorea eta Xales bera ibiliak ziren hasiera haietan apaindutako gurdi lehiaketa antolatzen eta ederki errotu zen tradizioa. San Pelaiotan udararen teloi altxatu eta Arantzazuko amarenean jaitsi. Begok baimena askatu zuen erromeriara lagunekin joateko eta mesedez Angelusaren ondoren etxeratu izateko, arratsaldeko 6etan eguzkia jo eta zu baitzebilen artean. Aitak bigarrenari ezetz eta matxok ezkutuan baietz, jakinda Jose etzela Inurritzaraino iritsiko. Halere, baldintza bat jarri zion alabari, iluntzen hasitakoan lagun batekin itzultzea, ez bakarrik. Loratua zen udaran alaba, monja izan nahi zuela aipatzetik, lagunen besotik helduta munoan desfilatzera. Aldaketa latzagorik, lagundu egin nahi zion metamorfosian, etzen din bera behasainen bezain bakarrek sentitu. Inbidia puntu bat ere bazuen, hain izan zuen motzan erabezaroa. Meza nagusiaren ondoren, Josepi eraman zuten Pakik eta biek Inurritzara, txukun baserritarrez jantzita. Gazteak lehengo lepotik burua. Bando batean mutilak barre algaran, komisioak erositako mutilardoko barrikari tragoka. Parez paren eskak, distantzia segurura taldetan dantzari eta txori urdurien moduan zelataka. Urrutian begizatu zuten bego, beti neskatxo beltzaran bat ondoan. Aze parea, printzesa eta neskamea. Kaletarrak ziren kuadriakoak, nondik atera zen txiki ez ezagun ura? Hasi alzen sekretuak gordetzeko garaia. Pakik gogoratu zuen azkenean, Karmele Ibarbia Lanpernaz zen, Inurritzako arrantzalearen alaba. Etxe beltz baserrian omen zegoen eskami. Auzoan bertan horregatik hurbiltzen zen hain gutxi kalera. Galankin ekatu ziren txistulariak eta soinu jolea, eta giru bikaina jarri zuten. 5 kaldera abietu ziren kale jiran herrirantz. Ez denak, ordea, kuadrillakoak agurtu zituen begok, baina ez beldurrez, baizik eta esperantzaz. Konpainia bazeukan, gainera, Karmele Lanpernasek bertatik bertara baitzeukan etxea. Ez zeuden bakarrik, trikitilari batzuk, dantzari ugari eta auzoko gehienak geratu ziren. Mutilardoko barrikari bukaera emateko. Hainbat eta hainbat mutil pozak jota bazeuden ere, Silbino betitente. Simon Irureta goiena zen Ponte izenez, eta aitona Silbinoren gandik jaso zuen ez izena. Urruti egonagatik erne zegoen bego, ark zer egingo. Goizean, mutilak bitan begiratu eta dardaran jarri zizkion belaunak. Motza da, ordea, pobrearen poza. Kanpaiotxak aimarikoa joaz. 33 bider tilindaran, Jesukristoren edadea festarenak egin zuen. Ia gaua zen eta buelta egin behar. Mutilak ganadu feriarako bide bazterrean jarrita, ardien antzera bildu ziren azken eskak, aurreko iji eta ajak zeharo oztuta. Tragolatza edo goxoa zeinek lagunduko herriraino. Artaldea urduri, launeskak adostu eta abiatu dira kementxu. Segituan atera zizkie 7 edo 8 bele segika. Badoaz beste 5 neska, gero 3 eta itsasoko olatuak
Elkarren atzetik bezala, haien itzalean agertzen dira beti mutilerroak, zer gerta ere. Larri dago bego, erabaki ezinik. Azkena geratuko ote zen. Karmelek bultzatu zuen eta ibiltzen hasita ezin atzera egin. Silbino ikusi gabe beldur galantak estutzen zion bihotza. Halako batean kamioan aurrera zijoala, konpainia sumatu zuen aldamenean. Etxeraka, Sansona ezpeitia zen. Bai, berandu da eta. Linterna zabaltzen zuen bidea mutikoteak, biak mutu. Atzean gero eta urrutiago inurritza eta metxak. Agur Silbino. Etzen batere ergela Sanson. Madoz zumardian, zuaitzek ilargia estaltzean, kasualitatez itzali zitzaio linterna. Gerrian jarri zion besoa, beregana erakarri eta beok banatzeko saiakera lotxatiegia egin zuen beldurrez. Etxeko ezkaratz parean neskak bihar arte presaka xuxurlatu eta saltoka joan zen eskaileretan gora. Sanson etzen errezelotan gelditu, tabernara egin zuen korri, garaipenagatik lagunei xakil ardua, basoerdi bana, ateratzera. Luze itxaron zuen Irenek, zeharo ilunduta baitzegoen, alaba kezkatuta zetorren, gainera, baina ez berandutzeagatik. Ondo, ekonomikan esnea berotzen jarrita. Bai, primeran pasatu dugu, irribarea faltsuan nabari. Oira noa, nekatuta nago. Irenek, umea zela, ama izan nahi zuen handitan, berearen absentzia betetzeko. Bazekien zer zen ona labentzat, eta amorrua ematen zion erabaki okerrak hartzen ikusteak. Gezurra esan ondoren bidali zuten Eba paradisutik. Ez alzen bego zilborrestea eteten hariko? Sukaldeko bonbila itzali eta egongelara joan zen ilunpean. Leioa zabalik, maiko paperak bibratzen ari ziren. Zer ari zen ezkutatzen alaba? Mutil bat. Etxekoek onartuko ez zutena. Zergatik? Zirrara, Joseren Eldoradora sartu zen. Horrela deitzen zion sekretuen Irenek. Ezkontzean gela ura ditxosozko oposizioa ikasteko erreserbatu eta geroztik bazirudielako haren sarrera etzuela inoiz aurkitzen. Maia biluztu ondoren horri zuri bat kokatu zuen. Xalez, olertiegunak, euskaltzaleak, Madame Bovary, pelikula eder bat zen. Bazen garaia zinemako butaka utzi eta pantaila barrura salto egiteko. Pare bat egunen buruan, Sansonek abisua bidali zuen begoren bila pasatuko zela bazkalondoan. Aitak onartu eta neskak ez zuen ihesbiderik ikusi. Lore delikatu baten moduan tratatu zuen Sansonek. Harrigarria zen, hain handia izan da, halako manera finak izatea. Izozki bat erosi, malekoian paseatu eta bostetarako itzuli zuen. Ez zuten harremana hitz egin. Urriko beste 12 egunetan errepikatu ondoren ofizial bihurtu zen. Paki txoratzen, Florentina azkue liluratuta eta Jose pozik, Sansonek miretxita hitz egiten ziolako. Azkenean, begok amore eman zuen. Ze eskubide zeukan kexatzeko? Txintxoa zen mutila, debozioa zion. Halere, izututa ateratzen zen paseoetara, egunen batean Silbinorekin topo egingo zutelakoan. Etzen gertatu eta eskerrak begok ezingo zielako negarrari eutsi. Negua sartu, gabonak ospatu eta osabai zebarenera aldatu zen. Pakik ezin baitzuen etxeko lanik egin ordunaldiko tripazarra zela eta. Agate deunaren bezperan erditzearen minak sumatu eta bego bidali zuen koinataren bila. Bide motza zen. Santa Marina kaletik, segi plazaraino eta antxe. Korrika abiatu, baina kieto geratu zen kale nagusiko izkinan, eiza txakurren moduan. Urrutitik zetozen barre algarak eta festa hotxak. Torre luzea pasatuta, egainareneko hormaren kontra, senargaia ikusi zuen mozkor, erdia besten, erdi oiuka, beste bi arloterekin besokatean. Etxerantz jarraitu zuen begok, tximista batek jota bezala, alkandora aterata, balantzaka. Bizkiak egongelan, Maria etxe txikik azkenean atera zion pakiri ume bat bizirik, indartsua, negartia, iletsua, mutila. Aurrak baino negar gehiago ekiten zuen amak, haieneka San Antoniori eskerrak ematen. Andoni jarri zioten. Begok berriz, arlote lotxagabea besterik ez zuen gogoan. Ito egiten zen, zirt edo zart, goizean bertan eman zion despedida. Etxekoek ulertu ez bazuten ere,
Lazaroren larruan sentitu zen, hildakoen artean itzulia. Udaberriak urtu zion barruko lutua. Txintxo lagundu zion aitari aberri egunean balkoian ikurrinarekin apalitzen, eta ekaineko lehenengo igandean familia osoa igo zen Pago eta Mendira. Meza jendetsua egin zuten aurreko urtean jarritako gurutzearen ondoan eta gero erromeria. Jeltzaleak ziren bertaratutako mutilgazteak, jatorrak eta onak. Ez Begok nahi zuena ordea. Bazekien, hilaren bukaerako sanpelaiotan izango zuela beste aukera bat. Azken juizio hori baino luzeago itxaron ondoren, Inurritza aldera itzuli zen lagunekin, apain-apain igandetako soineko berria jantzita, aurreko Arantzazuko amaren eguna gogoan. Jo eta ama geratu zen iristean, lengusu txikiak zirela jakinarren, ezin espero Karmele Lanpernaz Silbinorekin hizketan aurkituko zuenik, eta kasu egin zion Karmelek eskuarekin. Urreratzea beste erremediorik ez zuen izan Begok, mitxoletak bezain gorri. Aurkeztu eta berriketa pixka bat egin lengusuek. Bego estatua bihurtuta aldamenean. Gertutik, are berdeago zeuzkan begiak Silbinok. Ura joandakoan, barre egin zion Karmelek. Ezkontzara eramango naun ez da... Aineska! Zer esan jakin gabe barruan mila tximeleta. Eguna eman zuen gaueko aukeraketa gogoan. Partitzeko momentuan, adarrean, lerrokatu ziren txorikumeak. Karmele Lanpernasek eman zion seinalea. Begok disimuluan aitaren egin eta aurrera. Dardar batean altxatu zituen begiak. Pixka bat harago zegoen Silbino, lagunekin elkarri zirika, axola gabe. Hurbil zegoela, Manuelito agertu zen. Ondila hil ondoren, Orioko lantegian hartu zuen peoi, Don Segismundo Gantxegik, eta gizon itxurak egiten ibilia zen, biboteko lauileak eskua zorraztuaz. Gabon, Begoña? Erantzunik ez. Euritan bezala burua jaitsi, besoak astutu eta segi. Bestea egoskor, eskulinternarekin bidea markatuz. Nahi alduzu etxera laguntzea? Ez. Eta beste alderantz biratu zuen. Gizajoa atzean geratu zen, bi letratako masailekoak izoztuta. Denentzako feria onik ez. Barreka jaso zuen Dama Silbinok. Ondo pasa alduzu? Bai, ederra joan da. Etorri, gauza bat erakutsi nahi dizuteta. Besotik galai hartu eta bide gurutzera eraman zuen. Han ez zion askatu. Ez da Begok nahi ere, kamioa seinalatu zuen. Urtetakoak eta urdanetakoak handik etortzen dira, ea aurkitzen ditugun. Aurkitu zer? Orain ikusiko, barre bihurria. Bide ondoko sastraken artean miatzen jardun zuen pixka batean. Ara! 3 pare abarketa atera zituen, lokarriekin txukun bilduta. Alpargatak eskuan jaisten dira baserritarrak, ez zikintzeko. Hauek joan etorrirako ibiltzen dituzte. Linterna galtzetan gorde eta bota egin zituen, 1, 2 eta 3 pareak ilunpetara. Kostatuko zaie bilatzen. Zergatik? Normalean txiza egiten diegu gainean. Guazen! Eskutik hartu zuen eta neskak ez zuen gorputzeko lurrikara apaltzen asmatu. Gau beltza zen. Silbinok beste eskua hartu, erakarri eta musu eman zion Espainetan. Zirrara 2 puntetaraino, zerralder hori behar zuen. Ama berriro zain sukaldean. Hari gau ona eman eta oaera joan zen 2 sekretuak isilduta. Zoriona borborrean eta loak hartu ezinik, oroitzapenetan olio tanta potoloa zen txizarena. 8. kapitulua. Arratsalde batean Brigida Prantxadora bisitan. Senarra hil ondoren, Erreustaneko etxe bizitza laga eta Zigordia kaleko ganbarara joan behar izan zuten bizitzera, isatzeko plantxak zirela eta lekurik ez zutela. Eskean altzetorren. Zemo uzago, Brigidak. Ondo eta zuek? Ika egitea saiestu nahi zuen kosta ala kosta. Zera batekin entorren proposamen batekin, gure Ramonen lagun baten bitartez, aukera atera zaidan altzari fabrika batentzat brodatzeko. Zati txikiak dituen etxean erraz egiteko modukoak, semeak materiala ekarri, bukatutakoak eraman eta ordainketaz arduratuko luken. Alabak irekin batera jardunez gero, baietz senarrak baino gehiago irabazi. Irene,
ustekabeak mutu. Larrua behar zen gero, etxera etorri eta brausta hori botatzeko. Bego Donostiako Akademia Garesti batera bidali nahi zuela imaginatuko altzuen. Nola zekien Miguel Anaiak ez ziola artean 1935 urteko dibidendoa bidali? Ondo pentsatu eta lehen erantzun, bestela beste bati eskainiko zionat. Joseri jakina txintik ere ez, nekatuta baitzegoen arekin borrokatzeaz. Borroka antzuak ziren gainera uretan ibiltzea bezalakoak. Begoren urteak zirela eta adibidez, bezperan ogean aipatu zion Labiagaratarrek jatetxean ospatu ohi zituztela. Senarra isilik. Irenek lo hartu zuen Gran Hotel edo Hotel Miramarrekin ametxetan. Nahi bai, egun seinalatuan aberats planta asko baina turisten hondartzari bizkarra eman eta trenbideaz bestaldera gidatu zuen familia. Azken portuko beintara baserritar guztien artera. Kasualitatez bertan zegoen etxeko seme nagusia, Basarri bertsolaria. Bizkiak berehala hurbildu ziren agurtzera, Xebas, haren lagunona eta Jose, mundu guztiarena. Emakumeak mahai batean eseri ziren, segituan etorri zitzaien Maria etxeko Andrea. Irene irribarrez hartzen saiatu zan, arkez baitzuen ezeren errurik. Gure seme gazteak sardinak ekarri ditu gaur goizean. Juli, etorri! Josepiren adinekoa zen mutila, altua eta zabala, ezkerreko masaian mantxagorria handi bat zeukala. Zer duzu aurpegian, Josepik? Ama astotik erori zen nitaz ahordun zegoela, gorria aurpegi osora zabalduta. Sukaldera itzuli zirenean Irenek errieta egin zion alabari, lotxagabea? Txurita joan zaigunetik hause da gure txapelduna, uztapiderekin batera. Josek maira etorrita. Isil-isilik zaudete, Kalbo Sotelo ikusi dezuela. Zerri hori aipatu ere ez nire aurrean, Sebasek. Amak mehaztu gabekoa. Ito egingo aiz, Josek, barrez. Ito, ez aldik suge pozoitzu horren mila kosk egingo. Lasai motel, estatutuarena eginda zegok, baietza horten aprobatu. Lapurtzen besterik ezakik eskuinak lerrousek demostratu dik. Ez dituk itzuliko ikusiko duk. Ezkerrarekin aurrera aterako zaidiagu estatutua. 36 goxoa izango duk. Ezek ezakiak ba. Espainian anarkiak agintzen dik Gil Robesek horretan arrazoi. Sebasek, tira guretzat hobe republika zenbat eta okerrago orduan eta gertuago guku batik. Irenek eskua jarri zion senarrari besoaren gainean. Alabak favorez. Ez altzuten momentu batez politika lua aztuko. Eta, emakumea bertzale batzan emango dute izena noizbait obelezioa ikasita joatea. Akabo ba, eskolako notarik onenak lortuak zituen begok. Zer egin zuen Josek? Zorionak zistrin bat, zorionak. Arri azpietatik, atera ezak dirua motel, komerzio ikasi nahi zuen begok, amatakegrafia edo meganografiarekin ere pozik. Gaixoa bego, txintxo izilik andoni txikia besoetan. Umeak lehen gusinari titia bilatu eta neska gorritu egin zen. Alde ederra bularro paro haiek eta ez Irenerenak, esperantza bezain eroriak. Laister Ramona. Ez, begok bere aukera izango zuen, amak emango zion. Behar izan ez gero, senarraren bizkarrean jardungo zuen Brigidarekin lanean. Pelotan zegoen. Jose batzokitik etxeratu zenerako. Pospozik sartu zen ohera. Muxuka eta laztanka. Gehiago nahi zuenean bezala. Izetak esandik laster izango direla hauteskunde probintzialak, ardoatzaz. Eta badakizu izetak beti daukala informazio ona. Diputaziora eramango dute beriztain. Ezetza asmatu zeinintzat izango denaren udal idazkari postua. Oposiziorik egin gabe, eta jainkoa lagun bizitza osorako. Lapurtzea zen meriturik egin gabe postua okupatzea, eta lastima soldata ederrura pasatzen ustea. Non jarriko zenuke pianoa, besarkatu egin zuen eta Irenek utzi. Bila batez, baina bizpahiru urte barru,
etxe bizitza handiago bat erosteko moduan izango gara, agian eskame bat zuri laguntzeko. Sinetzi nahi diren gezurrak dira goxoenak. Ama zoroitu zen, beasainez, liburuez. Josek nahi zuena eskain zezala, erabaki hartuta, pixka bat libreago sentitu zen. San Fermin bezperan, afari bitxia. Begok zerbait nahi zien eskatu. Zuzara dagoen behia baino astoratuago baitzedien. Postrean, aingeru aurpegiz atera zuen patrikatik egunkariaren horri muturra. Arantzazuko amari bizita egiteko erromesaldi jendetsua. 2 larun baten buruan, uztailaren 18an. Periodiko detxea ere, Josek. La Constancia hau karlisten panfletoa da. Artaldean joango dira. Jose Bizkiaren alaba ez da haiekin nahastuko. Erromesaldia egin nahi badezu, zatoz nirekin. Ez da justua, aurpegi zuriz. Ez erantzun aitari, Irenek inertziaz, eta segituan damutu. Txintxoa zen alaba, ikasle ona, haren alde hitz egingo zuen. Ea ba, pentsatu belduzue, Josek eskuarekin moztu zion, begori amorratuta begira. Gauza bat esango dizut, Silbinoren gandik urrun nahi zaitut, aditu? Tiroka jardun da gainerako errekete gazteekin azpeiti aldean. Ez da parte honekoa. Egunen batean, disgustu latza emango du. Alaba negar esaltza eta korrika sartu zen logelan. Ateari dan batekoa eman da. Josek, begirazun gogorra bota zion emazteari. Ezer aurpegiratzeko beharrik gabe. Hurrengo ostiralera arte betiko moldean jarraitu zuen Begok, hotzan eta esaneko. Noizbait ulertu horrek ere etzuela Arantzazura eramango eta muturtu egin zen. Josepi handi bat zirudien, baina irmoagoa, leherkorragoa. Aita pultsua onartu eta kalera irten gabe zigortu zuen, asteburu osoan. Zapatuan, ohituraren kontra, periodikoa erosi ondoren etxeratu zen, egun osoa atxilotuarekin emateko. Ura tentsioa. Gauean, Andreari aitortu zion ezin zuela gehiago, eta biharamunean Irenek zaindu beharko zuela. Astelenean, Don Cesar, Mendoza eta iritsi zirenez, Sebas, Paki eta Andoni txikia ere Irenerenean. Sale zenean komentatu zuten beste sozialista bat tirokatu zutela Madritaldean. Asaltoko teniente bat. Etxean ere nahiko alizkar. Madril urrun zegoen eta 5 egun falta ziren Arantzazuko larun baterako. Gertuago harrapatu zuen hurrengo erailketak. Sebas, papera bezain zuri etxeratu zen bazkalorduan. Kalbo Sotelo garbitu ditek. Ze esaten du, Josek, eta emazteen kezka ikusita. Egon lasai, hildako bat baino gehiago behar da zerbait serioa pasatzeko. Uztailaren 18a erromesaldearen larun bata. Begok, asteazkenetik histerian, negarrez hasi zuen eguna. Sukaldean denak aditzenez eta otorduak egongelan egiten zituzten. Paki eta Josepi bazkarirako mahaia prestatzen. Bego eta Irene bakarrik suertatu ziren sukaldean. Ulertzen zuen alabaren mina, alde batetik lagundu egin nahi zion, bestetik mutil hori ez zitzaion komeni, eta ez Josek esaten zuelako. Gazteegia zen Bego. Burua hotz izan behar zuen ondo aukeratzeko, amak egindako akats berdina ez errepikatzeko. Arraskan ari zen gaixoa, eskuak baino guztiago masaiak, amak burua lastandu zion. Zer duen? Ea hitz eginez arintzen zitzaion pena. Silbino lagun falangista dauzka, eta Donostian egon da, Kalbo Soteloren aldeko hiletan. Artzainonaren katedrala gutxi geratu, omen da. Maura ministro izandakoa, Romanoneseko kondea, denakan. Nolatan ezagutzen zituen izen horiek,
Bukatutakoan, gazteek pasilloa osatu dute falangisten agurrez eginez. Irten dira manifestazioan eta Loyola kalean bertan asaltokoak zain. Hasi dira oihuak eta bultzadak, jendea haserre. Silvino buia egin die guardei eta beldurtu egin naiz. Begi gorrituak ezkutatu zituen. Nola beldurtu egin naiz? Neroni ere joan naiz, barkamenik ez. Hasi dira tiroka eta Silvino besoekin babestu nau. Abiatu gara korrika, espaloian botata mutil gazte bat. Eskuak odoletan, ezin mugiturik. Saiatu da tententzen eta bat-batean lasaituta bezala geratu da. Hiltzen ikusi dut ama, aditu, hiltzen. Zer ematen zion amorru handiagoa? Begok bere kabuz erabakiak hartzeak edo okerartzeak besarkatu egin zuen. Bera baino altuagoa zen emakume koskor bat. Nolatan ausartu. Eskaltzera eseri ziren, ezin hasi ordea, nunde montre zegoen Jose, berandu zetorren. Ireki zen azkenean etxeko atea eta Joseren alpargata hotza pasilloan. Serio demonio, Sebasen gana. Franco matxinatu omen du. Kaleko atea zabalik utzi zuen Begok, histeriko. Karlistak atxilotzen hasi dira zinema frontoian, defentsa batzordekoak. Defentsa batzordea, izen arranditsuagorik. Florentinak eta erraztasun ikaragarria zeukaten hitz berri horiek ikasteko, baina errepikatzeak ez zien bat ere beldurri gastatzen. Milizia, Mauser, Paseoa, Juncker, haien beharra zegoela onartzean hasiko ziren gerra galtzen. Gerra, larun batean lehen kainoi hotsak, eta astelehenean eratu zituzten batzordeak, autoa konfiskatu. Urriza alkateak ihes egin omen zuen zinegotziren batekin. Alkatea eta kargu berriak izendatu zituzten berehala. Mundu berri bat zen, legeak eta ohiturak egiteke. Greba orokorrak arlote alferrez bete zituen bazterrak, beti helmuga zehatza izatearen plantak eginez. Horiei bosta xola janari eskasia. Ez zuten harririk irauli beharko otorduak osatzeko, 34an bezala. Zaintzak antolatu ziren leku estrategikoetan, eta gizonak arro paseatzen ziren gora eta bera, eskopeta zahar horiek sorbalda gainean. Itxurakeria. Beldurrik eza, balentriak egiteko irrika, ausardia erakusteko beharra. Kemenik ez ordea, onartzeko gizasemeak akabatzea zela helburua. Joseba Olabeagak esan du herriko karlistak armak ezkutatzen dituztela, alabak negar batean. Antoniaren semea. Ezinan zuten gizon bat aukeratu defentsa batzorderako, sutsuki ari omen zen ditxososko armen bila. Hariko ez zen 18 urterekin. Dena 4 pistola zaharrengatik. Don Melitone zehara lotxagabe galdetu eta gero herritik bidali omen du. Horregatik egiten alzuen negar, etxean ere gerra, Espainiakoa gutxi baliz bezala. Iluntze batean ahuldu eta senarrari aitortu zion manifestazioarena. Asto beltzaranak bota zizkion Josek alabari eta honek duin jasan zuen, geroztik hitzik ezaien artean. Don Segismundo Gantxegi ere atxilotzen saiatu dira, alabak bere honetik zehara aterata. Villamarziaraino joan zaizkio bila. Denok erotuta bai, 11 kolumna omen zetozen Nafarroatik Gipuzkoara, Aiako Harritik barrena, mola zakur zikinaren agindupean. Kasualitate ustela, Jose behin itzuliko goiz etxera eta justu momentu horretan. Alabak lepora egin zion salto. Burgeto bilan gorde da Don Segismundo, Silvino eta Selmeekin batera. Hil egingo dituzte, lagundu egizu, bombardeatu nahi omen dituzte. Garrasi batekin buelta eman zuen kalera irteteko, bi gurasoen artean heldu behar izan zioten. Bombak? Nahi bai batzordeak, egon lasai, gaztelu bat da Borgeto, ez zaie ezer gertatuko. Begiratzera joan zen badazpada ere, eta bueltan emakume guztia topatu zituen egongelan arrosaio santuan errezatzen, Silvinoren heriotza belaiatzen ariko balira bezala. Apaltasun faltsua eman zien gerra partea. Gantxegi gotortua jarraitzen zuela, batzordekoak berea aukeratu zutela negoziatzeko. Urrengo bi eguneko saiakerek ez zuten
kazikearen irmotasuna batere samurtu, eta azken arratsaldean Jose Zapizuria makilan hurbiltzen ari zela tiro egin zioten usatzeko. Nafarrako etorri arte eutsiko ziotela oihuka. Biharamunean, heroia eguzkiarekin kaleratu eta luto aurpegiaz etxeratu zen handi gutxira, familia gozaltzen ari zela. Begok duintasune garbitu zuen ahoa, esne katilua baztertu. Goizaldean jo omen diete erasoa zeneteko anarkistek eta UGT-ko sozialistek, defentsa batzordearen baimenik gabe. Tiroketa latzak izan omen dira. Azkenean, sartzea lortu dutenean, Gantxegiren bi gizon besterik ez dituzte topatu, Silbino hori eta Antton Legazpia. Nola aitatik datorren harakin bat? Horixe da Legazpia. Besteek tunel batetik egin omen dute ihes eta anarkistez zurumurroa zabeltzen ari dira batzokiko kotxe batek hartu omen dituela. Esatea ere, Legazpiari elizkizunak eman dizkiote. Astero etortzen zitzaien etxera haragia saltzera. Zer bultzatu zuen tiroka astera? Eta Silbino, Begoka hots ari batez, Ondarretako kartzelan. Alabari segundo batez aurpegia argitu, segunduan ilundu eta ulkia barrunbaka atzera arrastratuz tentatu zen. Aitak ukondotik heldu zion haserre. Fusilatzea nahiago alduzu. Horixe nahi zuten eta UGT-koek. Lanak Ondarretara elamaten. Han behin babesean egongo da. Bego alferri saiatu zen askatzen. Eta ahaztu kartzelara jana eramatea. Ez da okurritu ere aditu, milizianuak erotuta dabiltza. Ez jainkorik ez legerik. Mokadu goxuegia zinateke haientzat. Zure moduko neska gazteak erabili ondoren bide bazterrera botatzen dituzte tiro bat buruan. Gerran gaude, ea behingoz konturatzen zaren. Begok duintasunez konpondu zuen blusa. Hobe tirua buruan. Aitaren belarrondokoak belauniko bota zuen txundituta. Negarra natural hasi zitzaion irteten, barru-barrutik. Josek aitzakiarik edo kontsolamendurik topatu ezinik, erio batean egin zuen alde. Hain zen erraza hitz batez konpontzea. Toldoak konfiskatuta. Kostak basamortua ematen zuen, biluzik. Eldia kendu eta Frente Popular izeneko beste periodiko batek ordezkatu zuen. Halako baikortasun zeremoniatsuaz zehazten zituen berriak. Erasoak, kontraerasoak, bombardaketak, zenbait irratik eliza eta komentu erreak aipatzen zituzten moja bortxatuak, apezpiku atxilotuak. Buzo urdinengandik urruntzen hasi zituen. Dendetan, nahi zutena hartu eta paper mutur zistrin bat ematen zuten ordainetan. Kamioikada igarotzen ziren gora eta behera errepidean. Beti pozik, beti kantari, beti arroputz. Eusko gudarostea Irenek birritan aditu behar izan zuen zertzen ulertzeko. Gizonek besarkadetan edatzen zuten berria. Euskadi defendatzea, aberria, denok azpeitira izen ematera. Loiola jarri omen zioten izen zarauztarrez eta eratutako konpaini bati. Sebasek argi, izena eman behar zuen. Bizkiari proposatu eta Josek ezetz. Gerran etzela bakarrik soldadurik behar eta herrian geratuko zela. Eskerrak. Ez ziren zeharo antzuak Borgetxoko joan etorriak. Beste baliente batek ere uko egin zion Gloriari. Angel Mari izetak. Ez omen zeukan sasoirik fusila aldean korrika ibiltzeko. Gizon bikain asko joan da. Jose, aitzaki maitzaki, hasi zen etxean geratzen. Sukaldean enbarazu egiten, pasillo erdian. Ohean etzanda, sabaira begira. Beste gerra bat. Sebas, gudari joan eta gutxira, plazan Andre bat builaka. Señora Paki,
Señora Paki, Doña Maria del Rosario zen. Etxera igo eta seme lurrean utzi gabe parean belaunikatu zitzaion Pakiri, eskuak otoitzeko jarrita. Aita santuaren aurrean bezala makurtu zuen burua, kopeta lurreraino. Buzo urdin batzuek Don Cesar atzeman omen zuen paseoa emateko. Zalapartak ekarrita, alkandora galtzetan sartu gabe agertu zen Jose. Non zegoen lehenengo gizon lerden eta alaia, German semetxoa hurbildu zion Doña Maria Rosariok. Ayuda! Pentsatu gabe kaleratu zen Jose. Andre koitiaduak haren atzetik korrika irten aurretik, umetxoa jarri zion besoetan Pakiri. Hitzen beharrik ez, biak baitziren ama. Andonik 6 hilabete, Germanek 2 urte, jaio izana besterik erruki ez. Iluntzean itzuli zen Jose. Batzokiko 2 gudari esker geratu ditut. Kanponsantuko bidean gora zijoazela. Etxean laga dugu. Gudariek zaintzan emango dute gaua. Eta bihar, Irenek. Senarrak keinu itxusia zuen lepoaz. Egon lasai, gehienez kartzelan sartuko dute. Kanposantuko bidean gora, isilune ozena. Aitu, Juan Florentinaren gana, haien baserriko zuloren batean gordeko dueta. Kale baserria ez ziren arren. Salbide txiki oso gertu zegoen kaletik. Milizianoei ez zitzaien bururatuko han begiratzea. Gauerdian oheratu zen Jose. Florentinak ikuilura sartu zuen Don Cesar, ikustekoa omen zen udatiar fina txerrien artean. Barre egiteko gogorik ez ordea. 10. kapitulua. Segituan erori zen Beasain, Gipuzkoan aurrenetako lekua. Telefonoa eta telegrafoa lehenengo biktimak Miguelekin komunikatzerik ez. Auskalok onik iritsi ote zen liberazioraino edo tradizionalista askori bezala zerbait itxusia gertatu ote zitzaion. Zer moduz egongo zen haien txikia. Haren amandrea zen Irene, baina hiletatik behin ere ez zuen ikusi. Frontekoa baino arelatzagoa zen atzealdeko borroka. Ilarak edozein gauza lortzeko, dirukeskak, beldurraldeko gizon armatuei, beldurra kontrarioei. Eta begirasunak, emakume eskuadroiak. Goiz batean, Getariko arratoiaren atzetik azaldu zen zerberak orazatua. Har metaliko erraldoi bat, arratoitik zenbat eta urrunago, orduan eta handiago, ia badia osoa hartzeraino. Kate txakurren gizara ainguratu zuten Donostiako bidean, eta handik bota omen zituen hirira hainbat bomba. Izua lehertuta, anarkista edo sozialista edo batek daki noren talde bat ondarretako kartzelan sartu eta eskuindar mordo bat utzi zuten paredoiak oinak ostuta. Atxilotutako zarautaraz guztiak onik irten omen ziren. Begok, halere, negar saio luze-luzea egin zuen, kontsola ezin. Eak, Monteagudoko bilan kuartel nagusia jarrita. Han, jardute ziren goizetik gauera, Sales eta Juanita Izpa. Zer agindu ere. Haien bitartez hasi ziren Irene eta gudarien alkandorak josten. Brigada, plantxadoraren eskaintza, gerraren kean lurrunduta,
zerbait behar zuen alaban etxea lotzeko. Bizitza egoskor arrastatzen baitzuen kalera. Udara zen eta ikusi nahi zuten, aditu, sentitu. Egunak mapa bihurtu ziren, matxinoak Tolosan, matxinoak Frantziako mugan, matxinoak Irunen. Ura ere eroritakoan erretira antolatzen hasi ziren errepublikanoak. Nonbait Donostia defendatzeko modurik ez, eta defentsa Mendizorrotz, Zarateko benta, Erniolerreon finkatu zuten. Arratsalde batean bandoa jo zuen pregoilariak. Birramunean goizeko 6etan, herria geratutako gizon guztiak Azpeitiko errepidean aurkeztu behar ziren, Orio aldean lubakiak induzkatzeko. Jose lehertuta eta eskuak babaz beterik itzuli zen, egun santu osoan palari ekin eta ekin, Sanson Azpeitearekin batera. Ark bai sasoia. Errekrutatzeko adinez zegoenez, beldurra bizi zuen Florentina, eta ez zen bakarra. Brigada plantxadorak praka mostetan, omen zeukan semea etxean, giltzapean. Errefuxiatu tantxakorronte bihurtu ziren eta fascistek Donostian aurtu aurreko gauetan marea. Historio lasgarria zeharkatzen. Baiketak, bortxaketak, hilketak. Fascistentzak nahikoa omen zen susmoa gizon bat fusilatzeko. Gudarien emazteak herriti bidaltzen omen zituzten. Gehienak emakumezko eta umeak ziren. Koltsoia buru gainean eta hiruzpalau poltsaldean. Baserritarrak langile xumeak, Donostiako jende finak, euskaldun ugari. Kostan hartze zuten hotel. Hondarra gozoagoa baitzen lurreko harriak baino. Bomben alarma instalatu zutenik, herrikoiek ere eman zituzten pare bat gau haiekin. Zeru beltzari begira, hegazkinen orroaren zain. Gero eta luzeagoak ziren trenak. Ezagunak alde egiten hasi zirenez, kaleko aurpegi gehienak, arrotz. Beste herri batean bizi ziren. Goiz edo berandu, Zaraustera ere iritsiko ziren matxinoak. Iluntze batean, Josek harro ekarri zuen Eusko Gudaresteko ofizial bat. Improvisatutako kuartelak leporaino zeudenez, ohe bat behar. Irene begiekin kiskali zuen. Nolata sartu etxera hain planta honeko mutila? Ez alzen konturatutzen bego bere buruaren ere arriskua zela? Egongela jarri zituzten alabak, Paki eta umearekin. Ofiziala nesken logelan. Azaina presidentearen pare omendu zuen senarrak. Despentsatzeko gutiziak, ondarrak, aitak oparitu azken purua. Zebase, patxarana eta tabakoa. Etxe osoak etxeko adina. Afaldu ondoren gizonak hizketan geratu ziren, koinak botila eta 2 baso lagun. Irene ohean lokartu ezinik, burrunba urrunengatik. Abuztuko 10 bijinetan bezala, baina etxafogoen partez, bombak bun, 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 bun. Irun errauts pila bat omen zen,
Zarautzere kiskalduko alzuten? Haien erentxea guztiak zen etxea, haien etorkizuna. Eguzkiaren joan zen ofiziala. Irene, etxeko atea aditzean mandireak aldatzen hasi zen. Errazago lan egiteko, ohea mugitu eta eskutuko iskribua topatu zuen, labainaz edo marratua. Santiago Uritz, 1936, irailaren 9. Arantzazuzako amaren eguna zen. Zalez, Inurritza, beste bizitza bat ematen zuen. 3-4 egun geroago, Zalez bera bizitan, isilik inoiz ez bezala etxian. Sukaldera gonbidatu eta ekonomika piztu zuen kafea egiteko. Ez zion aitortu aurresteagatik asteak zirela, senarra besterik ez zuela hartzen. Jose ere ezekien. Nola jakingo zuen? Pena eta gordetan bizitzea asko errazagoa zen kalera irtera baino. Bizirik jarratzeko borrokatzea baino. Hidalgo minduaren plantak egiten zituen, mundua ulertu ezinek, eta gero nola edo hala platera beteta. Miren maitea, 33 urte dagoeneko. Ederra ez bazen ere, azpegi erregularrek indarra ematen zioten. Seriotasuna, sarma. Fardeltxo bar zekarren paperean txukun bilduta. Ireneri eman zion irekitzeko. Zalezek berak 1931 edo jasotako oparia zen, larruzko kuaderno bat. Emailearen izena edo asmoa behin ere argitu gabe, maiz komentatua zuen novela bat zegoela orri zurietan. Norbaitik noz azaleratuko. Errorrek atera behar du Irene. Nik? Esan behar dinar ba? Idazteko proiektua hasi ere ez zuen egin. Bizitzari jarraitu ezinik. Madame Bovary ere azaleko goarik. Ume jolasak ziren haren penak. Letratik urrun ari ziren erabakitzen munduko gauza garrantzitsuak. Argazki bat esango dut Zalezeko. Orain, aterata ez zionagu zenturik bilatzuko, baina hemendik 20 urtera gogoratzen lagunduko zigun, zer ginen, zer sentitzen genuen. Errorrek idatzi. Betikotu esan gure alegina, gure mina. Bestela, alferrik ari gaitun sufritzen. Eta Juanita eta ni Eusko Jaurlaritzarekin batera goazan lagutzera. Gaur dun ebakuazioa. Mitina eta oheak, irribarre nekatuaz. Norbaitek egin behar. Atarian elkar besarkatu eta eskaileretan behera murgildu zen ilunpean. Hotsa egiten zuen eskatzarean. Ezurretaraino sartzen den horietakoa. Sega zen berritik gabe. Pakik ez zuen bakarrik Bilbora alde egin nahi. Antonia berriz, goiz batean, plazara atera eta kotxe batean sartu zen alabekin, maleta ziztrin bana zeramatela. Irenek saltoka jaitsi zituen eskailerak,
negarrez, bestarkatu zuten elkar. Txarrena pasatu arte, Aizarnazabalgo bazterri batean geratuko ziren. Bitartean, familia sakabanatuta. Semeak Frantziara ihes egitekoak ziren. Senarrak segurtatu nahi zuen Banko Gipuzkoanoko dirua Bilbora iristen zela. Jose lasai zegoen. Haiek ez zeukaten beldurtzeko arrazoirik, ez zuten ezer egin. Koinataren aurrean, isildu arren, frontera joan ez izana erabaki egokia izan zen. Pare bat hilabeteren bueltan, paretuko zen ekaitza, eta gero, errutinara buelta. Pakik eguna ematen zuen leihotik zelataka. Eguzki izpi bakarra, Beasaingo atzo bati esker. Don Miguel Garmendia jauna, tailerra arma fabrika bihurtuta, txapelgorria buruan, paseatzen omen zen, indioiarra baino arroago. Matxinoak usurbilen, Orio aldean. Urreratua hala, herrien partez, auzokak aipatzen hasi ziren notiziak. Zerrenda luzatzeak mehatzua atzeratuko zuelakoan. Laster irtengo zen azken trena. Orio erortzea zegoen iluntzean. Oso berandu oheratu zen Jose. Andrearen gana urreratu eta besarkatu egin zuen. Ardok iratza zerion, tristezia. Azken gaua izan zitekeen. Etorkizuna, inoiz baino gehiago zegoen etortzea. Goizean sartuko dira. Josek, susurlaka, burua Ireneren beso artera bultzatzen. Eta ez naiz herria defendatzeko adina gizon izan. Haserrearen beroa sumatu zuen Irenek. Gerra darikatua hasi zenetik, bere esku geratuak ziren bi familiak. Sebasek errazena egina zuen, tiroak jotzera joan. Eta Jose traba besterik ez zen izan. Nork bilatu zuen jatekoa? Nork mantendu ala bakonik? Halere, ezin hori senarrari esan, behan joko luketa. Bizitza salbatu zenion Don Cesarri. Senarrak arnasa bota zuen, erdi barrez edo. Badakizu zergatik erreparatu zioten CNT-koek? Argentinako konsula oporretan zegoen etxe urdinan. Gerra hasi eta gutxira, Argentinako bandera zintzilikatu. Eta Argentinako lurra zela deklaratu zuen. Inork ezin zuela sartu. Defentsa batzardekoek amen. Eta jakina, inguruetako karlista guztiak harakorrika. Don Cesar ere saiatu zen, Andrea eta semearekin. Nonbait, hangoei nahikoa handi iruditu ez, eta bidali egin zuten. Atean, bertan omen zeuden CNT-koak papurren zain. Eskerrak, Florentinak gorde zuen. Ikustekoa zen don importantean, txerri artean. Orain, neronek eskatu beharko diot lekua. Ez duzu ezer ere egin. Omen dago zerrenda bat. Gezurrak. Emaztearen gainean jarri zen animoso. Kuleroak zakar jeitzi, baina hasteko modurik ez. Kemena bezain diguna. Koltzoian etzan zen, aurpegia burkoan iltzatuta eta negarrez. Lo hartu arte. Orduan,
igo zituen kuleroak Irenek. Orioko zubia dinamitaz puskatu zuten. Leherketak leiho guztiak jarri zituen dardaran. Hainbat kamioneta igaru ziren, erretirako gudari eta miliziano ez lepo, porrota mozorrotzeko, nekatu egi. Tren bat bete zuten, mendekua bezain luzea, eta ura joandakoan, isiltasunak konkistatu zuen herria. Milizianoek Elizei su ematen omen zietenez, gizun aporrak bildu ziren parrokia aurrean, Jose tartean. Han, gordetzekoa zen Angel Mari izetarekin, faxistak etortzean. Etzeko besteak sukalduan zuden, arrosarioari bueltaka. Urrutitik kotze bat ziztu ezian. Plazatik igaro eta parrokia inguruan geratu zen. Balkoiko leihoateak ere itziak. Irenek tentuz ireki zituen kristalezkoak, egurrezko xaflen artean begiratzeko. Ezin ikusi ordea, parrokiaraino. Jose muilaka protestatzen, hiruzpalau miliziano mehatxuka, eta azkenik Don Meliton bidaltzean bikario geratutako Don Luis Oiuka. Sua ematen badiozue, ni barruan nagoela izango da. Defentsa batzordekide baten ahotsa, Jose Leon Mitzelena. Bere hitz irmoak, milizianoen erantzunak amorruz, kotzeko ateak danba-danba, motorra berriro abiatu, badoaz, hizketa lasaiaren zurrumurrua, kamioi bat pizten eta getariarantz iraundu ziren hotz guztiak. Balkoitik urruntzeko astiri gabe, beste kotze bat Donostiako errepidetik. Udaletxe parean frenatu eta 4 gizon jaitsi ziren gasolina bidoi handi bat garraio. Udaletxeko sarrera bortzatuta. Haietako bat kanpoan utzi zuten, arroputz erretzen. Korrika irten eta kotzean ihes egin zuten ziztu bizian. Irenek atzera egin zuen, eta eskerrak, eztanda izugarri batek txikitu zuen mundua, eta harekin batera balkoiko kristalak. 11 pusketa zakabanatu ziren airrean, lurrean, etzeko guztiak oiuka, Andoni txikia marraka, Irene hauts zudizkan batek estalia. Negar batean, bego eskobatzen hasi zen, jaso ondoren ere histerikoki zoru garbia trapuaz belauniko igurtzen. Josepik maitekor bezarkatu zuen, aizpak trapua utzi arte. Irenek balkoiko marko hutzak itzi zituen. Kristalak jarri beharko zituzten, dirua bilatutakoan. Udaletzea sutan. Josek eta auzoko batzuek aurre egin zieten garrei, ondoko eta plazako eraikinetara zabale zitezen. Klam, argindarra moztu zen. Ilunpea sukaldean. Paki eta bego, angelusa susurlaka hasi ziren. Eta besteak gogotzu batu. Behinik behin, infernuko zuen kraska eskutatzen zuten. Berehala etorriko ziren faxistak, eta Jose buru gogorra elizan. Jakingoa zuten ez zela miliziano bat? Hamaikagarren kapitulua. Erreketen kamioiak. Barreka eta kantari etorri ziren, oihuka. Bizardun gazte bikainak ziren.
gurutze, estampa eta detenteak ikusgai, baina inoiz entzundako bira hori gogorrena presaoa. Bapatean, onddoak udazkenean bezala, hasiak ziren Espainiako banderak plazako balkoietan, udaletxea, beltz-beltza. Ordu bete eta Jose agertu ez, 2 ordu. Jainkoari esker azkenean etxera sartu, eta kafea eman behar izan zioten hitza berreskura zezan. Txiripaz ez omen zituzten paredoian jarri, eskerrak Don Luisek haien alde egin zuen. Irene ausartu zen irtetera hurrengo egunetan. Salesenekoa itxita, laguntasuna kooperatibara jo zuen. Herria erori aurretik, ederki jaisten zituzten begiak orain kokotsa jasotzen zutenek, eta alderantziz. Labaderoan, Florentinak amorruz zurtzulatu zion militarrek komandantzia instalatu zutela Narrosko jauregian, markesak berak ahala eskatuta. Eta Izarna Zabaletik itzultzera behartuta, Santa Clarako komentuan atxilotu zutela Antonia, separatista izatea eta beste 11 deabrokeria leporatuta. 3 alabak bakarrik zeuden etxean, ume bat eta 2 neska koskor, gainera ainapain. Gaixo Antonia, Florentinak jana eramango zion arratsaldean, ez baitzioten papurrik ere emango. Irenek ez zuen etxean ezer aipatu, bazkalostean, eroskoten otarrea sukaldeko mai gainean jarri eta zer janari sartu hasi zen pentsatzen. Bota hotzak eskaileretan, norbait ate joka, izututa ireki eta soldadu batek zakar baztertu zuen. 5 ziren, ofiziala egongelara joan, maila eta 6 aulkiak seinalatu eta paper batean apuntatu zituen. Soldaduek barrunbaka eraman zituzte, kanka edozein bazterretan jotzen zutela. Senarra etzen logelatik irten, zutik itxaron zuen, burua etxita, umea zigorraren zain bezala. Bestea joan da ere, etzen luze bere onera etorri. Armailuan gorde zuen otarrea Irenek, pixka batean. Biharamunean, Florentina falta labaderoan, eta hurrengoan, 3. egunean, Brigida plantxadorarekin kontziditu zuen. Liberazioak ez omen zion beldurra askatu, jarraitzen baitzuen Manuelito semea praka motzekin mozorrotzen. Florentina asko ikusi aldun Brigida, Santa Claran zegon, sedizioagatik, eta zuzenegi begiratu zion. Eta argi ibili, agian salatu egingo haut. Ni bihotza geldu, ez dinat ezer egin. Eta Brigida joandakoan zurrumurruak, soldadu batzuk salbide txikira ganadua konfiskatzera joan, eta Florentinak kargu hartu omen zion haien artean zegoen herriko seme bati. Hark salatu, eta gauerdian eraman omen zuten Santa Clarara, arrastaka. Bazeuden beste 10 emakumean. Etxeko batean irribarre egiten saiatu zen Irene. Egongela itxita zeukaten. Txikiagoa ematen zuen, eta oinetakoek oihartzuna ateratzen zuten. Jose logelan topatu zuen, ohe gainean eserita, eta horma zurira begira. Antonia eta Florentina preso dauzkate Santa Clara, otarre bat eraman behar diet. Esnatu bezala egin zen senarra. Ez, goze sakatuko dituzte, Josek burua zegoskor ezetz. Eta paki eramaten badigute, ez dute eraman, ezta? Han banengo biak etorriko lirateke. Inusentea zara, gero. Ez litzateke inore ere joango. Sukaldera itzuli zen lasaituta, baina bera ere harrituta. Joseren agindua hotzan onartzeagatik. Bere buruari errepikatu zion, egina zuela ahal izan zuen guztia.
San Miguel gauean, Itziar Olabega kalean harrapatu eta ilea larruarraz moztu zioten. Koitadua, hain hile ederra, mustro bat ematen omen zuen burua ondituta. Aizpak Frai Garmendia Frantziskotarraren laguntza lortu zuen. Gaitzerdi, errizino olioa ematekotan ziren, soinean eginda munoan denen barregarri jartzeko. Haien aitarik gabe ere atzera zegoen irekirik Banko Gipuzkoano. Goizeko 7:00 errazionamendu kartilarena baino luzeagoa zen hango ilara. Irenek 1000 peseta atera nahi zituen, aurreztutako 2000 eskasetatik. Jose lanean hasi arte, laizter hipoteka ere kobratuko zieten, eta etxean pare bat txakur handi besterik ez. Eguerdira arte, zain egon ondoren, 200 peseta eman zizkioten, gehiago ezin. Halere, oilasko eder bat erosi zuen. Pakirekin gogotsu lumatzen ari zela, bota hotsak eta atean etxe osoa botatzeko moduko kolpeak. Arriba Espainia, registro. Tiradera guztia lurrera, koltxoi buelta, arropan miatzen ibili. Jose zutik logelan, soldaduek kantzontzilo bat jarri zioten buruan. Ofizialak Irenerengana jo zuen nagusikeriaz. Beste bat zen, 40 pasatutakoa, bibote txikia, ilea gominaz atzerantz kaskoa eginez. Frankoren idazkaria ematen zuen. Irene Garmendia de Larrañaga, buruaz baietz erantzutean, paper bat eman zion, makinaz idatzia. I usted, Pakiri. Andoni ia besoetatik erori zitzaion izututa. Mi kuñada, señor Irenek. Goitik bera aztertu zuen, isilunea, takoiak dandakabatu eta ateko bidea hartu zuen. Krimen bakarra zekarren paperak, Irenek egindakoa, separatista. Eta zigorra, 8.000 peseta, biharamunean Narrosen entregatzekoak. Nesken aurrean, negarrik ez, Paki dardara zela eta etzen gai lumak behatzekin hartzeko. Irenek eskua jarri zion gainean, laztandu, kontsolatu egin nahi zuen. Jainkoak estutu, baina ito ez, ezin, ordea. Eguzkia irten aurretik, jende andana Narros parean. Neguko hotzean itzalgorrak tente, denak beltzez jantzita zeuden, eta Irenek koitaduak beroki zoragorria soinean, kaskamotz rebeldearekin batera nabarmentzen zen. Kolore berria, beldur gorria. Ezagutzen zituen jardin zabalak, irail bukaeraren bueltan, markesak txokolatada antolatu ohi zuen herriko umeentzat udara agurtzeko. Justu garai haietan, orduko algara eta pozetik, takoikada eta armen txilinera, urtebeteko amildegia. Bulego ziztrin batera sartu zuten, behelainoa, etxera joan zitzaien bigarren ofiziala, aritzezko maitzarraren atzean, eta soldadu bat idazmakinan. Biak, zigarro baten ipurdiarekin urrengoa pizten. Xalesen idazmakina, ze arro erosi zuen Donostian. Ofizialak patxadaz aletu zituen espedienteko karguak. Udarientzako alkandora josi, alaba pospolina, senarra batzokian, emakume abertzale batza, koinatua gorri separatistekin hilda. Koinatua ziztada sabelean, eutsi, hitzak besterik ez ditun. Emakume, etzenekien Nafarroako espainolez. Horrelako bukatuko dute denek, ordaindu. Irenek bilete sorta atera, ofizialak zenbatu. Daukagun diru guztia da, ahotsari batez, ezin dugu kontutik atera. Konfiskatuta,
apuntatu idazkariari. Eta beste 1000 peseta. Beste izun bat, ez dutu ezer. Kontribuzio voluntarioa, ez zaigu dirurik geratzen. Ofizialak gerturatzeko keinua egin zion. Esku txikia zuen, azazkalak, garbi eta txukun moztuak. Eskumuturretik heldu zion Ireneri. Estutuz. Ezkontza erantzunaz gain, jaspe bat zeukan. Amarena. Saldu. Eta behatz potoloarekin lastandu zizkion behatzak irribarrez. 1, 2, 3 segundoz. Zorabiatuta aurkitu zuen irteerako bidea. Negar batean pasatu hilarako begi jaitsien aurretik. Plazan esnatu zen, kolpetik esnatu ere. 4 soldadu haien eskaratzetik ateratzen. Noren etxetik? Eskailerak ikusi ere ez, etxeko atea zabalik, koltsoia lurrean, lapikoak, paperak, arropa. Alabak, Jose, Paki! Egongelan topatu zituen, munduaren erdi-erdian. Alabak, Paki besarkatzen. Jose, leihotik zelataka. Andoni, katuka, trapu batekin ari zen jolasten. Paki hartzera etorri dira, ama. Josepik salto egin zion gainera. 13 urte zituen, emakumetxo baten pisua. Andonirekin igo da goiko eskailburura, eta han geratu da soldaduak hemen bila ari zirela. Gure Andonik ez txintik ere esan. Begok lehengusua hartu zuen lurretik. Umetxoak barre algaraka eskertu. Sabinak ez zigotzeko gehiago esan dio. Goiko bizilaguna zen, batzokikoa, 2 seme Bizkaialdean borrokan. Ordura arte etxepean senideak bezala izan ziren. Zeba zena, esan, nola? Maisu maistrak aldatuta eskola nazionalak ireki zituzten, eta Josepi bidali behar. Kara al sol kantatu beharra omen zegoen goizero, patioan formatu, ilara militar zuzenetan. Begoetxean Pakirekin, Joserekin, 2 aste ez zutela kalea zapaltzen. Diru zikina, gehiago esigituko ote zioten, udarako errenta sortzieten Pakiren apopiloek, bazeukan eskatzea, nahikoa estura pasatutakoa ziren herria hartu arte, baina geroztik ordaintzera etorri ez izana ere, eta amaren harribitxiak saldu, nori baina. Aita santuari berari alizan ezkero, kontribuzioa ordaindu ezean, Santa Claran sartuko zuten. Errazionamendu kartilarekin arrozapurrak besterik ez, ogi gogorra. Noiz jantzuten gatzarekin azkenengoz? Ezin ohitu gozez akabatzen bizitzera. Auxilio sozialera jotzen ari omen ziren asko, gozeak inai ez bazuten. Ura lotxa. Orduak mantso zijoazen, hilaraz hilara, borrokaz borroka. Egunak berriz azkarregi. Eguerdi batean, etxera bueltan, kale nagusitik sumatu zuen tentsioa. Plazan kamioitzar bat jendetzak inguratuta. Atzealdean gizon gazte mordo bat zegoen, ala moduz eserita. Jose, ai ama! Segizagan egin zuen aurrera jende artean, esfortzuz, gero eta masa trinkoago batean bultzaka, senarraren azpian kokatzeraino. Altu egizegoen eskua eman ahal izateko. Gerrara garamatzate, Josek. Irribarre mingotxez, voluntario. Aldemenean, Sanson Azpeitia. Ark ama askatu nahiko zuen, baina ze arrazoi Josek, erotuta altzegoen. Abiatu zen kamioia eta Irenek pentsatu gabe jarraitu zion jendetzarekin batera.
senideak ziren. Jose bezalako boluntarioei etxeraino joan omen zitzaizkien bila. Enkarguen zerrenda errepasatu zuen, aitzakia bila. Ezin aurre egin alaben begiradei. Goxo-goxo esnatu zuen Josepi. Senarra etzegonetik elkarrekin egiten zuten lo. Alaba orrazten hasi zen. Aurreko neguko soinekoa zabal geratzen zitzaion. 13 urterekin hasten ez bazen, noiz. Josepi sukaldera joan zenerako, dena mai gainean. Ura, hobi gogorra eta plater batean bezperan lortutako intxaurrak, oskolik gabe jateko prest. Erreketeekin batera ari zen Jose, baina horrek ez zien etxekoei askorik lagundu. Bat gutxiago zirenez, kartila mehetu zieten. Soldadu pagazistrina gainera oso osorik kentzen zieten kontribuzioa ordaintzeko. Paki etorri zen umearekin. Gero bego. Mamu isilak, aurpegi luzeak. Josepi joan eta handi gutxira aditu zuten zalaparta eskaileretan. Botak paki izoztuta, zuri izerditan. Igotzen ari ziren. Lehenengo eskailburua, bigarrena. Atean jo zuten, kainoika den moduan. Bum, bum, bum. Koinatari begiratzeko bihotzik ez. Xebasena esatera etorrikote ziren, herritik bidaltzera. Ireki egin zien, arroputz desfilatu zuten sukalderaino. Ordurako, ederki ezagutzen zuten etxea. Arropa zintzilikatuta zeukaten barruan. Umearen fardelak, gonak, blusak, soinekoak, eskuz zikinekin, soken alde batera bultzatu eta sukaldeko maila eraman zuten, aulkiak. Soldadu bat gelaz gela joan zen, bonbilak askatzen. Separatistek ez duzue irakurtzeko beharrik. Seltz sifoia ikusi zuen armairu gainean. Aspalditik utxik. Irribarre egin zuen. Hartu. Takoi martzialak atzera plazan. Paki negarrez hasi zen. Brigidari etxetik iges egin omen zion Manuelitok, tertzioetan izena emateko. Don Cesar Mendozak ordea, ditxosozko asma zelata ezin izan zuen izena eman Espainia salbatzeko. Horren ordez, falangeko bulegoa ireki eta egun batetik bestera, herriko buruetako bat bihurtu zen. Errentari zegokionez, lehengo lepotik burua. Beasaindik ere berri gutxi, are gutxiago dibidenduaren inguruan. 11 alkandora urdin azaldu ziren kalean, bat baino gehiago, preso egon ondoren, agudo txapela aldatu eta
gorria jantzita ibili zen sutsuki guardiak egiten karlistekin. Urriza alkatea itzulita, lanean jarraitu zuen udalak. Lanpostua mantenduko bazuten, astebeteko epea eman zieten udal langileei itzultzeko. Bilbo aldean edo gudari zebiltzanei ere bai. Irene lasai zegoen. Jose haien soldadua baitzen. Zerbaitetarako balioko zion. Bazegoen Grazia izeneko kastilano bat. Guardia zibil erretiratua eta liberazio aurretik bakea predikatuz ibilitakoa. Denbora falta izan zitzaion gero, trikornioa berriro eskatzeko. Hark eraman zien etxera kargu horria. Jose Larrañaga Egaña. Lanera itzultzeko espedientea. Soldata etenda. Jarduera politiko, sozial, separatistak. 8 egunen buruan erantzun beharko duzu. Alferrik Graziari esatea voluntario zegoela. Nagusikeria erantzuntzea. Kontzientzia garbi izan ezkero, ez zuela arazorik izango errekurtsoan. Uztailetik zenbat ordu gauero sabai ilunera begira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Luze eta aldi berean motz, 8 egun horietan ia etzen oheratu. Altzari faltan, arraskaren ondoko marmol gainean zirriborratu zituen 11 argudio errekurtsoan jartzeko. Manteetan bilduta eta estulka, kandela guztiak urtu zituen arte. Narrosera joan beharreko goizean, 6etan hasi zen bere burua apaintzen. Kamisoia erantzi eta ispiluko amona aztertu zuen. Aldaken ezurrak, bular eroriak, begizuluak, pubiseko ile gristua. Eta buruan, artean, ezin mototxe egin. Jangabe nola luzatuko zitzaion ba. Atxoietako bat ematen zuen, gaztetasuna berreskuratu nahian, munstro bihurtzen direnak. Jantzi egin zen, azkena Pakiren berokia, zakarra, gainera txikia zuen, eskumuturretatik sartzen zen hotza eta alere, etzen gorria erabiltzera usartzen. Irten aurretik agertu zen Paki, begiak puztuta, jakingo altzuen xebasena. Besarkada bat, hitzik ez. Goizeko 7etan antzestu zuten guardia aldaketan arrosen. Geroago ofizial bat agertu zen erretzera, dotore, jaka zabalik, arroputz. Guardiako soldadua konturatu eta disimuluan tendetu zen. Ofizialak buruarekin agindu zion ateraino gertura zedin. Ireneren gara. Angel Mari zeta zen. Zer hori hemen Angel Mari? Xamakume! Xuxurlaka, erotu altzara, fuera! Irene etzen mugitu, harrituta. Zer nahi duzu, bilo galtzea? Kien ez, izeta? Angel Marik eztarria garbitu zuen urduri, atzerantz joan zen pauso batez, Ireneri begiratu gabea. La mujer de un nacionalista, mi kapitan. Besteke bafada osatu eta epelera itzuli zen. Irenek ateko barrotegi heldu zien. Errekurtsoa aurkeztu behar dut, Jose depuratu dute. Paperak luzatu zizkion. Bete y no vuelvas, ez itzultzeko, hain erraza balitz. Zer horrek entregatuko alduzu Angel Mari, favorez. Paperak hartu, kapote azpien sartu eta guardia postura itzuli zen. San Tomas egunean ikusi zuen Florentina, urrutian Santa Marina kalean, ile zurizko monatxo bat, kontsumitzeraino argalduta, konkortuta. Irenek txerrekaletik sartu saiestu zuen. Oparirik gabeko gabonak, Pakik ez zuen xebasa aipatzen, ez zuen jaten. Justo andoneri txiti emateko adina. Gehienetan nahikorik ez eta txikiak marru egiten zuen.
Uretan xamurtutako gipusketak ematen zizkioten. Kartilak berez, esne kondentsatu aurre ikusten zuen bularreko umeentzat, baina ezin haiek etxeko kartilan sartu. Ez ziren existitzen, eta hobeto horrela. Arratsalde batean, Xalesen kuadernori erreparatu zion. Gauean, mesanotxe gainean saiatu zen idazten, tinta bota, luma busti, gertatzen ari zena kontatu nahi zuen. Burura ordea, beste gauza bat etorri zitzaion. Carmele Lampernas, tren geltokiren batean, agian Bilbon. Ama janari jarara joan eta maleta baten gainean utzia zuen eserita. Bomba bat, abisuri gabe, oihuak, kea, arropa guztia sakabanatuta, maleta puskak han eta hemen, eta erdian Carmele, lurrean botata, ahoz bera, burua Margariten txapeltzuriak estaltzen ziola. Hankak begorenak ziren, oinak, eskuak, gorpua. Kuaderno itxi zuen, baina ez zitzaion gogoti joan. Bitxia zen kaleko isiltasuna. Haren altzoan, are deigarriagoak ziren batzuen barreak, agurrak. Biba Espainiak, banda saioak, ez dakit zerriri konkistatutakoan. Soldaduen takoikadak, bota hotxak, desfileak. Irene etxe barruan ere ibiltzen zen begia jetxita. Etxe barruan batik bat. Beste enbazte batzuek gutuna jasotzen omen zituzten. Denetan izenburu berdina, Arriba Espainia, en campaña edo año triunfal. Joxeren berririk ez. Hiltzen bazen, esango altzieten. Errekurtsoaz ere, etzekien ezer. Arribitxiak Brigidari eramango zizkion. Ark jakingo zuen nori saldu. Soineko zar batean barruan zeuzkan, belusezko bi poltsatxotan josita. Etzion bat ere penarik eman ariak mozteak. Brigidaren etxe aldamenera hurbildu zen kasualitatea antzestera. 3 ordu geroago, ia iluntuta han jaitsi zen buru otarrea, soldadu arropaz beteta. Bazeuka lana. Brigida, irekin hitz egin nahiko niken. Parean geratu zitzaion, lepoa tinko otarreari eusten. Zera, gauza batzuk saldu nahi ditinat eta erorrek agian, ze gauza? Arribitxiak, izerdetan ari zen, hotzak hotz. Asko gailun etxean eta kartila, kontu zitzegin, ez nauen esaten ari gutxi ematen digutenik, baina i ere ama aiz, badakin. Ezin dinen lagundu, eta mantxo biratuta martxa egin zuen. Irenek xamore utzi zion besotik. Favorez, ez dinago ezer ere, malkoek ies egin zioten. Ia 9.000 peseta ordaindu beharra zauzkanat. Bere burua estotu behar izan zuen jarraitzeko. Isuna eta kontribuzio voluntarioa. Bankuan 1.000 ere etzeuzkanagu, eta Joxe, eman eta ikusiko dinat, zaila zegon, poltsatxoak hartu zizkion errukiz. Errukia, marka da. Herrire iritsitakoan, gona barrena usaindu ere, etzion batek. Ikusiko ote zuen inoiz dirurik. 3 egun geroago, joan zitzaion etxera Brigida, bileteak eskuan. Irenek eskaleskua jarri arte itxaron zuen. 100, 200, 300, 400, 500, 600 eta 700 peseta jarri zizkion, eta 100 atzera hartu, nire aleginagatik. Joan zenean, ezin ate itxitik aldendu, Brigidak nahi zuena lortuta. Otsaileko 2. astean, bandojoleak izen zerrenda luze bat irakurri zuen, herria utzi behar zuten emakumeena. Frankisten eremua zeharkatu oinez, 40 edo 50 kilometro fronteraino lubakien artean pasatu eta han jainkoak jakin. Paki, Irene korrika kaleratu zen negar batean. Madoz etorbidean gora konturatu zen Pakiren berokia zeramala, azken aldian bezala. Bareak jota iritsi zen Bila Marziara. 2 metroko hormak egurrezko atetzar sendoa zuen. Jo eta morroiz ezagun batek ireki zion.
faborez Don Segismundoren gana eramateko. Gizonak baietz buruaz eta urrats mantxoegiaz, gidatu zuen etxalderaino, pauso bat eta beste bat, baserritarren patxada madarikatuaz, astun, Paki herritik bidaltzen ari ziren bitartean. Andoni txikia. Jardin ederreko belarra detailez moztuta, arrosa landareak inausten ari ziren udaberrian eztanda egiteko. Morroiak eskailera hasieran utzi eta Gantxegi jaunaren alaba batekin itzuli zen, bi zaharretan moja etzenarekin. Pasabiderdian jarri zitzaion. Ireneren erreguak handikeria zaditu ondoren, bertan itxaroteko agindu zion, aita bulegoan zegoela. 1, 2, 3, 4, 5 minutu. Pakiren berokiak erre egiten zuen. Harrera gela ikusten zen, marmolezko eskailera. Don Segismundo borgeton gotortu eta ez egin arren, ez zuen ematen gauza handirik konfiskatu zioten ikudaran, koltsoiak akaso. Azkenean, Gantxegiren alaba bueltatu eta 2 eskailera maila jaitsi zituen. Adinkideak ziren. Gure aitak ezin du ezer egin, higita xume bat besterik ez da. Ederki asko zekien hark Jose nor zen, borgetoko hartan egindakoa, non zegoen orain. Aurrean belaunikatu zitzaion Irene eta kopeta oinetakoen gainean jarri. Zenide bat galtzeko arriskuan egotea zer den badakizu, utzi dazu favorez telefonoz hots egiten. Besteak, 2. behatza eraman zuen espainestuetara. Atea leun bultzatu eta egongela argitsu batera eraman zuen. Egurrean apainduta 3 sufa luze zituen. Telefonoa horman. Operadorea. Hots egiteko por favor behasaingo Don Miguel Garmendiari. Ideiak ordenatzen saiatu zen anaiari tragedia laburtzeko, jakinda operadoreak kontu handiz apuntatuko zuela esandakoa. Emazteak hartu zuen, baina esplikatzeko astirik emanez. Jainkoaren esku zaudete Kastelera martzialean, otoitz egin eta damutu. Korrika atera Doña Maria del Rosarioren gana musutruk bizi ziren Pakiren etxera. Lagundu jainkoarren, traketxirten zitzaion, koinata herritik bidaliko dute. Lotxagabe alakoa. Nola soartu zara nire etxera eskean etortzera? Muturrean itxi zion. Gorroto trinko beltza sumatu zuen, atea puskatzeko premia, oiukatzeko, hiletik hartu eta urdangalu hura leihotik bera botatzekoa, alizanez gero semearen atzetik, gehiago sufrizezan. Ahoa itxi eta mina murtxikatu zuen. Bueltatu zenerako, iagetarian zeuden emakumeak. Paki, Andoni txikia, maleta bat berokirik gabe, Sebasena jabekikin gabe. Alabak itsasoari begira zeuden, errefuxiatuen begirada berdinarekin dena galdu ondoren. Ez, haiek ez zuten galduko, eskuetatik tiraka arrastatu zituen etxerantz. Lavaderoan esan zioten Jose ikusi zutela soldadu jantzita. Narrosera sartzen. Josepiren urte betetzea baino 3 egun lehenago, martxoaren 7. Azkenean berri on bat. Elkarrekin ospatzerik izango zuten, korrika itzuli eta urrutitik ezagutu zuen. Parrokia pareko eskinetik plazaraz bidetzen. Zeharo argalduta, zahartuta. Pasatzean, arriba Espainiaka altzatzen ziren emakumen eskuineko besoak. Dena joandakoan barrerak bezala. Negarrez zetorren, paper batzuk eskuan, berezkera. Esan etxean paperak utzi eta hori gainean etzan zen botak ere erantzi gabe. Irenek biluztu egin zuen, bakean utzi. Errekultsuaren erantzuna jasotzera ekarri zuten frontetik, negatiboa, erduguna. Eguerdiko 12 ziren. Gauean, Irene hori atzean, notan jarraitzen zuen, berdin goizean. 10 kaldera esnatzea erabaki zuen. Logelan kargatuta zegoen airea, gizona dut. Laterean jarri ziola irentzi zuen, ogia ere bukatzeraino, aste osokoa. Bego Elizan eta Josepi eskolan, barruak gustu zituen,
Besteek Aitona deitzen ziotela, erasoetan azkena iristen zela babesera. Txiripat zegoela bizirik, etengabe urutzen zutela. Gudari ibilitako asko frankistekin joatera behartu eta leku latzeretan sartzen zituztela. Umeen modura zizen negar zotinka. Ezin zuela frontera itzuli. Baziteken Xabasekin bekarrik tiroka jardun izena. Ez zuela egin. Pixka bat lasaitu zenean esku hartu zion emazteari, begiak erotuta. Bihar goizean hartu behar dut trena, frontera itzultzeko. Haiek konturatu gabe, salto egingo dut martxan. Frantziara pasatuko naiz. Eta gu? Begiak kliskatu zituen Josek, harrituta. Deseroso, urduri. Abisua bidaliko dizuet etortzeko. Begorekin agurtu zuen senarra geltokian, Santa Clarako komentuaren parean. Antze jarraitzen zuen Antonia gaixoak. Alaba etxean lagata, enkarguak egitera joan zen, enkarguak edo. Brigidaren eskaraz paretik pasatzean Nor eta Manolito deten zen. Eskerreko eskua benda zuri batean bilduta. Elkanoko Etxeberri baserriko esnezalea merkaturik zetorren astotik tiraka. Arraz konpondu ziren. Arantzazuko Ama Birjinaren urrezko domina zandu zion Angelmari izetaren emaztean. Amandrearen jaiotze oso oparia zen, eskontza eraztunarekin batera geratzen zitzaion azken gauza baliotxua. Apurrarekin nahi zion Josepiri urtebetetzea gozatu. 14 urte. Non geratua zen neskatxo gurutua? Xerrazeneko pasteleria sartu zen. Usainak ia urtu egin zizkion belaunak. 3 bezero hitz eta hitz. Herriak laster izango omen zuen martiri bat. Sanson Azpeitiak uitadua. Unban batek zartatu omen baitzai zizkion gorputz adar guztiak, eta Atenez ekarri berri zuten etxean hitzera. Ohorrezko guardia eta guzti. Silbino. Bezeroak behingoz joan arte disimulatu zuen. Ezin ordaindu Josepik maite zuen bizkotxoa. Noreekin apaitzen zuten ura. Kremazko boio xume bat enkargatu zuen. Iluntzean jasotzeko. Ea alardea oharkabean pasatzen zen. Eguna joan zitzaion Joseren berriak noiz etorriko. Txintik ere ez, ondo. Begori agindu zion Xerrazenera joateko. Bakarrik joateak beldurra eman eta lagundu egin zion. Bueltan topatu ziren falafistekin. Ea nora zikoa zen gauean. Ea zer zeramaten paperean bilduta. Guardia zibila zuten buru. Papera ireki zuen poliki-poliki. Atzaparra kreman sartu eta ora eraman. Boioa lurrera bota. Pareko eskaratzera bultzatu eta lehenengo mailara igotzera behartu zituen. Bego negarrez, Irene lokomotora batean moduan pentsatzen. Senarra tertzioan zegoela bota ziren. Biasaingo Don Miguel Garmendia, Don César Mendoza, Don Melitón Pagola, Don Segismundo Gantxegi, alferrik santu guztiak. Etxeko handereak panorama ikusi eta izututa ies egin zuen logelara seme-alaba txikiekin. Silbino eritxe eta faxistek algaraka hartu zuten, erotuta bezala. Bego eserarazi. Irenek bazterrean zutik begiratzen zuela, eta Graziak guraizeak atea zituen. Erakutsi, hasi, txak-txak-txak, mototzarria lurrean, gari eskukadak, zenbat aldiz orrastua zuen printzesaren aratz zoragarriura. Zeposikumetan hasi zitzaionean, pensatzea ere bere bizitzako minik handiena emango ziola Bego. Bego babesgabe gaixoari, eta Grazia hura gozatzen ari zen. Izugarria zen haren gorroto gordina. Zer egin zioten? Txak-txak-txak, iletxoak
begoren arpegi guztian itxatxita. Sorbaldak dardaran, baina ez zen badaezpada mugitzen, eta, hala ere, guraizeak birritan, hirutan, lautan marratu zioten azal zuria. Lerro gorriak eta odol tantak tarteka, eta larruarnaz moztu ondoren bidali zituzten azkenean kalera. Alabari buru soldua bezarkatuz estaltzen ziola. Etxeraka korrika, hangorde. Gau osoa begirik bildu gabe eta lehenengo argiak salatu aurretik bazijoa zen kamioan gora Elkano Etxeberriko esnezalearen atzetik. Putzu gelatuak saihestuz, Josepi ere mutu. Begoren negarizila besterik ez. Txakurkumeen gisara, tipi-tapa borda txikiraino. Borda edo etxola zarra. Abentzat ere ez baitzen egokia. Justu lasto pixka bat lurrean, eta bi alaba maiteak hangorde behar. Auskalo noiz arte. Behinik behin ihes egitea lortuko altzuen Josek. Bitartean haiek ezkutuan eutsi beharko. Jainkoa lagun. Eutsi pixka batean basapiztia haien urren. Zer gehiago egin ziezaieketen puta zenidaiek. Zer gehiago egin nahi zioten nola ziten. Azazkala jaten hasi zen. Amonaren herrietak gogoratu eta bizkarrean ezkutatu zituen eskuak. Inguruko neskek ez zuten ezer ikusi, eskerrak. Denak ilaran konfesionariora begira. Gorputzeko pixua hanka batetik bestera aldatu eta berriro errepasatu zuen aitortu. Beharrekoa. Asteartean txokolatea jantzuela eta pixka batean oso gutxi ibili zela dantza lotuan Marikutz lagunarekin, bezperan. Ura aurretik egona zen, seguru dena bota ziola. Aizpak ederki estutzen zituen neska helduagoak, batipat ederrak, baina Sixilirentzat ere tragolatza. Beti lotxagorritzen zen galdera haiekin. Ea hau pentsatua zuen, ea bestea, ea hau egin, ondotxo zekien ark, zein zen beroa zein hotza, zeinek ematen zuen, zeinek ez. Aizpari kontatutakoaz, beraz, txintik ere ez, erabakit. Bestela, agudu aterako zion dena, gaieta ziztrin baten truke. Zelatunen egin zuen bekatua, irailean igandero egiten ziren erromerritako batean. Asteasuko soinu jole errena jardun zen infernuko auspoari eman eta eman. Neskak dantzan biraka, mutilak begira eta denak zeinek zeini noiz eskatuko. German ere antxe zegoen, altuagoa, galaiagoa, dotoreagoa. Zer ikusirik ez mutil baserritarrekin. Auskalo zer egiten zuen bera bezalako kaletar batek mendiko erromeria galdu hartan. Marikutzek eman zuen pausua, Sixiliri eskuetatik heldu eta lotua hasi ziren. Harrigarria, ez zituen tximista jo. Soinu jolea ezen brausta geratu, eta zurrumururik isilena ere ezen aditu. Lauzpabost buelta eta laga, badazpada ere. Pare bat mutil urreratu zitzaizkien, eskua prest eskean luzatzeko. Sixiliren gana, Ramiro, Xantio. Urdiroi, baldar, Germanen morroia ematen zuela. Atxekina izan arren, haintze morenoa, alde ederra Germanekin. Neska trebe, mugitu eta bizkarra eman zionean, Xantiok burumakur onartu zuen porrota. Marikutz berriz, zestoako luzearekin hasi zen dantzan. Kuadriakoen artean gorde zen Sixili, eta German bilatu zuen begiradaz. Denbora pixka bat bazegoen, etorriko zen eta favorez eskatuko ziren. Elizatik zuzenean jo zuen etxera, txintxo. Halare, ezin egona handiegia zen. Amonari esan zion pipak erostera joango zela, eta ezen guztiz gezurra. 6 urteko estik sekulako zalaparta atera zuen, bera ere joan ahal izateko, eta amonak beti berdin, haren alde egin zuen. Eraman ezan aizta. Zergatik, joatea bere lagunekin. Ondokari lagundu beti, jangoikoak sarituko dineta. Behinik behin ez zuen ohiko segituan igo erantzi, eta ezkutuan pezeta bat sartu zion Patrika. Tximiliko artera jolastuko, kalean estiri, eta osen hasi ziren, 1, 2, 3, umeak korrika ezkutatzera abiatuta, mototxake konpondu, alkandora eskuaz lixatu, eta gonatik tiratu zuen. Pixka bat motz zeukala disimulatzeko. Txerrikalen aurrera egin zuen San Francisco kalean biratu arte.
Hantxe, German eta Valentzianarenean belaunak iatolestu zitzaizkion. Kasu egin gabe sartu zen dendara. Hemenetan pausatu disimuluan bertzetik adin. Pipak ordaindu eta Ingalaterrako erreginaren moduan duin ateratzen ari zela esti ezagutu zuen urrunean. Pipak ero moduan oiuka, korrika batean eta leiho hileaz. Eskua luzatu zion zorrotz, aizpak frenatu eta hartu egin zion, eskerrak, paketea eskaini zion. Nahi izan ez gero, dena jan zitzala. Gauean, ohera sartu berritan, artean irauten zion erraietako pozak. Ezin egonarekin hasita, aizparen eskutsua bilatu zuen mantazpian. Valentzianarenean ikusi aldu mutiraltua, gaur arratsaldean, hori dun German. Atzo zelatunen eskatu egin zidana eta dantza egin geninan. Handiagotan adiskideak izango gaitun. Zoriontasuna sumatu zuen bularrean barrena zabalduz. Gezur zuritxo bat besterik etzen. Ezkontzean betiko desagertuko zena, laster. Mutil fina ematen du, estik amona imitatuz. Amets gotxoa zen, inondik inora. Lo hartzeko abentura bat imaginatu zuen. Sute bat, salbatu dira etxeko guztiak. Baina pelikutletan bezala, sabaitik bera erori da abeska bat eta berak kateatuta geratu da, irten ezinik. Garrak gero eta gertuago, Harik eta German sartu den arte leiho batetik, bizitza arriskatuz. Egunaren arabera erreskatatu egiten zuen Germanek, edo biak hiltzen ziren, eta gorpuak mirariz topatzen zituzten biharamunean, suak ukitu ere egin gabe, eta besarkatuta. Xexili, estik xuxurlaka, ez nazaudean? Ez zion erantzun, ea azten zitzaion. Xexili, ura. Ezinez entzunaren egin, asperen egin zuen ekatuta. Manta energiaz baztertu eta lur hotzean jarri zituen oinak. Ateraino joan zen, isilik zabaldu, estioean eseritari zen itxaroten. Ez duen itxi, naiz eta pasilloko argia, itzalita zegoen geletako dirbirak itxutu zuen. Sukalderantz joan zen, begiak ia itxita, eskuak aurretik. Egon gelan Amona eta Aita oiukari ziren barriro. Baina ez zion ezer esan, Amonak. Zer esan behar nion ba, ez daukagu frogarik. Haren izena, froga handiagorik, harena da, gutxien ez erdia. Ez dago zerreginik. Aitak ez da da isteko erabiltzen zuen tonoaz. Ez, mehatxatu, salatu, borrokatu, irea du, makalaiz gero. Ez du kaundilaren semea ematen, zertarak utzi ditiat begiak. Itxu beratzeraino alferralakoak. Xexilik hankapuntetan jarraitu zuen sukalderaino. Bakarrik zegoen ama geldi-geldi. Nik baino hobeto ikusten duzu favorez Aitak. Ez gauzala aizela horixe ikusten diat. Neska kurpaso bat seinalatu zuen, amak hartu eta betetzen hasi zen iturrian. Mendozarenak dira etxe bizitza biak, eta gito. Baizera, beldurra ematen dikala. Don Segismundok oso maitea zuen handia. Orain dela 20 urte, berdin-berdin lagunduko dik. Amak txorrota itxi, baina ezen biratu. Burua makurtu zuen, indarrak batzen bezala. Handilaren memoria errespetatuko bau sikiera Amonak. Zuzen joango zuen ura berea berreskuratzera. Ez dira gureak, hortxe dago koxka, Aitak. Nola ez ez? Ama arraskan bermatu zen. Sorbaldak dardaran zituen eta xixiliri zulo bat egin zitzaion barruan. Esti agertu zen hanka utxik, kamisoi utxean, eta hiler rubioa arrotuta. Xexilik basoa hartu zion amari, ura bota gabe, txikiari besoa sorbaldean gainetik pasatu eta logelarantz bultzatu zuen emekin. Ez zen liburuen artean ezkutatzen diren horietakoa. Aukeran, nahiago Amonaren ondoan geratu lanean. Ura, gerra garraian, soldaduei uniformeak konpontzen hasi eta esku trebeari esker, gerra bukatu aurretik pantalonera izatetik jostun izatera pasatu zen. Arro zegoen eta etzen gutxi gorako. Irakatsi ere egiten zuen. Lehenik, errainari etxean hartutakoan,
eta geroago hainbati. Arratsaldero, bizpahiru neska txintxo joaten zitzaizkion etxera, bazen aizarnatik etorritakoak ere. Lanbide ontradua zen eraman erraza. Gainera, jardun bitartean berriketarako aukera ematen zuen edo, behin txandaka otoitz egiteko, horixe baitzen Amonarenean gehienetan egiten zena. Xexilirentzat oztoporik ez, oso fededuna zen, eta Rosario Santua errezetatzean edo jakulatoriaren bat errepikatzean, ametsetan arintza zitzaion burua, eskuak mekanikoki beren kabuz jarduten zirela. Ematen zuen bizitza osoa pasatu zela josten hasi zenetik. 8 urterekin, igande arratsaldi batean, eraman zuen Amonak zeremoniatsu josteko gelara. Oial koloretsu bat hartu eta ertzak erakutsi zizkion. Ari vertikalak eta ari horizontala, irazkiak eta bilbea. Azken horrek, naiz eta besteak bezalakoa izan, denak ehuntzen omen zituen. Xexilik baietz erantzun zuen buruaz kontzentratuta. Amona zerbait garrantzitsua esaten ari zitzaion eta ulertu ezarren, ez zion huts egin nahi. Astetan gogor jarraitu zuen lanean, harik eta akademiako nesken maila gainera iritsi zen arte. Orduan, sartu zuen Amonak besteekin batera, eta geroztik bere eskuineko eskua izan zen. Berari aitortu zion emakumeen zera berandutzen ari zitzaiola. Amonak serio begiratu zion. Portu aldera joan ala iziluntzean. Galdera espero izanagatik ere, etzen samurragoa izan erantzutea. Burua makurtu zuen, aurreneko malkoak iesi. Haragiaren bekatua egin aldun. Amonak besotik heldu eta goitik bera astindu zuen. Erantzun, neska. Masailak kiskaltzen baietz onartu zuen Ramiro Xantiori emantziola. Ezin jakin, Amona zerk gogaitu zuen gehiago, bekatuak edo bekatukideak. Xexili negar zotinka hasi zen. Zikinalakoa, izunkeriatan ibiltzea ere, barrutik irudikatu zuen lizuna, berdeska eta iletsua. Botalarria eragin zion. Utzi negar egiteari. Santa Luziaren babespean gauden eta Santa Luzia egunean hasten duen eguna luzatzen. Tinko lotuta gidatu zuen Amonak kaletik, bailararen magalerentz. Xantio baserria helburu. Lehor-lehorra zegoen kamioko lurra, arrakalatuta. Udarako eguzkiak bete-betean jotzen zuen. Sabai zaharra bide buruan ikusgai zegoela ireki zuen ahomei behingoz Amonak. Eutsi goiari, 18 urte dauzkan, jangoikoak arresi guztietan zabaltzen dinatea. Arnasestuka, ari zela disimulatzeko, mututu egintzen atariraino. Ahoa okertuta, behatu zuen baserri zaharra, kate txakurrak zaunga. Ahotsa altxatu behar izan zuen. Txantio! Parez-parez zegoen zabalik egurrezko ateren goiko horria. Bekoa, maratila zitxita. Isabel, etxe Andrea irten zen, eguneroko bata soinean eta musugorrituta, atzean behin zilueta handiak zituela. Hileko hariren bat grisa, mototxa txukun eta estu zeraman. Etxeko jauna? Amonak. Isabelek zorrotz begiratu eta aldamenerantz egin zuen oihu. Teofilo, atorragudo! Mutu itxaron zuten bi emakumeek, oilarren moduan elkarri behatuz eta Xexilik satorrekin gorde nahi zuela. Etxeko jauna berehala etorri zen atzealdetik, 40 eta 50 urte painelua buruan. Kendu eta izerdia lehortu zuen patxadaz. Maratila goratu zuen beheko horria bultzatzeko. Besoak kurutzatu zituenean, arreba haren atzean kokatu zen, serio hura ere. Esan, hitz egin behar diagu. Aurpegia atzera ere lehortu eta Amona aztertu zuen. Goaz eman barrura. Brigidak lasaiago erantzun zuen baietz buruaz. Sukaldera igotzeko ukuilu ahotsa zeharkatu behar izan zuten. Behin, axolagabeak ezker eta eskuin, zimaurra.
baserri handia zen, garai hobean etxekoez, gain irizpalau morroi izandakoa. Aritzesko altzariek ematen zuten orduko berri. Esertzeko eskaintzerik ez. Etxeko jaunak paretari bizkarra emanez, antxumatu zituen berriro besoak. Amonak ez zuen ingurua kuskusiatzeko hanka sartzea egin. Zuek mutilak sabela beteziok, Cecili seinalatuz. Seguruago, Cecilik ezin burua kokotz azpian sakonago lurperatu. Amonak ez zuen erantzun. Teofiloren sudurreko arnasotza besterik ez zen aditzen. Egin beharrekoa egin dun. Lehen komeni, garaiz gaudek oraindik. Garaiz, Isabelek. Emakume handia zen, anaia bezain altua, aurpegia ordea txikiegia zuen. Seguru asko gaztetan atsegina, parrokiara goitik behera lutoz joaten zen, baina beinerez meza nagusitan. Zazpikia izateko, Amonak gogaitua. Teofilok baietz. Ramiro Xantiori aurpegia izoztu zitzaion bisita ikustean eta sukaldeko atea gainditu zuen eztabaian. 19 urte zeuzkan Cecileri ordea inoiz baino gazteagoa iruditu zitzaion. Osaba izebaren aldean baxua, argala, iluna. Bagaude denak. Teofilok. 4 hilabete lehenago urreratua zen Cecili lehen aldiz Santiorenera. Ramirok abisatu zion haien aurreneko urtemuga zela eta San Josen egunerako opari berezia zeukala. Neskak 11 gauza irudikatu zituen, behin ere ez mutilak igandetako trajes eta litzarako ondo orraztuta osaba eta izeba ezagutzera eramango zuenik. Aurreneko hartan isil samarrak iruditu zitzaizkion onberak. Teofilok ia hasieran galdetu zion ea norena zen. Cecili gogotik ari zitzaion mingainari eusten tuntunak hitzontzi hutsak direlako. Manuel Palaziorena eta albezain fin. Haundila zenaren semea, esperantza zuen Teofilo galduta egingo zuela keinuren bat eta Cecilik harro gehitu beharko zuen inoiz huts egiten ez zuen ohar. Plantxadoraren egoa. Zezaten duzu? Jose Bizkiaren alaba gaztearekin eskondutakoa? Jose Bizkia. Jose Larrañaga zen amaren aldeko aitona. Anaia Bizkirik bahal zuen? Hau tema irea, Isabelek. Eta Ceciliri. Besterik ez du galdetzen. Sinistea ere, gehiago nahi alduzu, Cecilia. Etxean Cecili deitzen diote izeba. Ondo duk, guretzat orduan ala izango zara. Jose Bizkiaren alaba gaztearekin eskondutakoa. Ez zuen bizitzan ahastuko. Bizkia. Eta gainera, aitona, horrek gutxienez beste alaba bat ere izan zuen. Santiora eskondu berritan, goiz batean, Cecili osaltzera sartu eta Teofiloren bizkar handia aurkitu zuen sukaldean, ekonomikaren aurrean. Kafe zopa beroaren usainak botalarria eraginda ahoa estali behar izan zuen. Amonak eguzki ateratzean egin ohi zuen kafea eta esnezaleak ekarri bezain pronto esnea berotu. Isabelek ordea bezperako salda marroizka esnejetzi berriarekin nahasten zuen zutan jarri aurretik. Ondo, Teofilok eskatuta. Maitekor eta gozo tratatzen zuen kaletarra tripontzia kristalezkoa balu bezala. Bai. Pizka batean eseri zen flakia pasatu arte. Guzero gertatzen zait, eta sabela lastandu zuen nahi gabe. Teofilok talosati bat ahoratu eta gozaltzen hasi zen. Mailaren beste aldean txakurrek baino hots handiago ateratzen zuela. Nahi alduzu? Ez, geroago, eskerrik asko. Orain ezin dut. Hainbeste favorez eta eskerrik asko zirela eta ezin saiestu finegi agertzea. Haian horregatik ez zion Isabelek ezer egiten uzten. Halere, amoru ematen zion bestek pentsatzeak ez zuela kolpizorrik jotzen. Isilune deserosoa. Jose Bizkia mahai bueltan ari zen, flotatzen. Kafesnearen lurrunean bueltaka. Teofilok estarria garbitu eta ahoa lehortu zuen maukaz. Zu baldakizuz ezer zuen aitonaz?
Cecilik ezetz, jakin minetik beldurrera. Frankistek buru astinduz lotxatuta eta urduri alde egin zuen. Frankistek zer ordea. Kuadrillan 3 bazeuden osabadolen guzuren bat gerratean galdu zutenak. Soldaduiko ote zen Aitona? Orduan, zergatik frankistekura? Gorriekin joango ote zen? Horrelako familiak ere ezagutzen zituen. Sama ikusezin bat zeramaten, baina inork ez zituen sekula santan lantxadorarenekoak seinalatu. Jakin beharrekoa zekien, eskolan eta kalean ikasia. 2 bando egon zirela, anaia-anaiaren kontran jartu zela. Eta aitak etxetik ihes egin zuela Frankoren alde borrokatzeko. San Ignacio Terzion. Urtean behin besterik ez zuen aipatzen. Orioko marrotarekin bazkaldu aurretik, hain zuzen. Amonaren aurrean nabarmentzen zuen harrotuta. Konturatu gabe, amari irabazitako desafio bakarrak ageriago uzten zituela galdutako beste guztiak. Edonola ere, marrotak salbatu omen zion bizitza. Zarautzen zaurituta zegoela. Frontean luze jaurdendakoak uso pasan bezala erortzen omen ziren. Goiz edo beran, marrotak aholkatu zion sendatu bitartean txofertzan ikasteko. Eta horrela bukatu ahal izan zuen gerra kamioi gidairi. Egon gelan, Amonaren eskontza erretatu bat zegoen. Aitonaren beste bat, gazte maukak bilduta harritzar bat leporatzen. Gurasoen eskontzaz berriz ezer ere ez. Gerra zela eta, horixe jakin minaren panazea. Gerra etorrizunean, gerra zegoenean, gerra ezin, auskalo gerrak zer egin ote zion amari. Eskonduta ere, Amonarenean josten jarraitu zuen, arratsalden. Ederak ziren 45 orduak. Mundua otoitzen marmarera geldotuta. Kontutxoren bate, harin eta Amona lasaitasunaren zaindari. Pandoraren kutxa irekia ordea josi eta josi, baina burutik ezin osatu beste Aitonarena. Behin batean, aitak ohi baino lehenago bukatu zuen erronda lagunekin. Santiorenera itzuli aurretik, hari musua ematera joandakoan. Cecilik bakarrik topatu zuen egon gelan. Seinalera. Aita, zer gertatu zen gerratean? Gizonari berehala tenkatu zitzaion iribarra bibotetxoaren azpian. Aitona Joserekin, izenik ere ez zeukaten amaren aita aipatzeko. ¿Quién te ha dicho? Ezin egonez. Zer azola zeinek esan zion? Aitak begirada jetxi eta Espainian ertzurituak garbitu zituen zerbait kontatzear zegoenean bezala. Damututa, keinu motza egin zuen buruaz. Gerra oso gaiztoa izan zuenean. Denentzat, hobe bakean uztea. Haserre gorde zen logela.